Buenas tardes, bienvenidos, bienvenidas a este salón de plenos del Ayuntamiento de Hondarribia. Gracias a todos los representantes municipales, personal técnico y, como no, a todos los ciudadanos y ciudadanas que os habéis acercado. Nos alegra ver el interés que suscitan los plenos en nuestro municipio. En primer lugar, se propone realizar un cambio en los asuntos del orden del día, y es que el 24 de abril las representantes de Guztión Alardea registraban una moción y tras debatirlo en la Junta de Portavoces, los grupos Abotxanitz y EH Bildu propusieron que se pudiera elevar a pleno este punto y, por tanto, se recoge como punto 11 dentro del orden del día la moción propuesta por Guztión Alardea. Pasaría, por lo tanto, al punto 12. Izango da, erregu eta galderei dagokiona. Gai zerrendaren aldaketa hau bozkatu egin behar dugunez, beti bezala, udalbatza hasi aurretik bozkatuko dugu gai zerrendaren aldaketa. Aldaketaren alde, hau batez onartuta, hasiko gara beraz, gogoratu nahi dut, lehenengo puntua dela azaroaren 27ko aktaren onarpena. Onarpenaren ondoren tratatuko dugu mozioa, beti egiten dugun bezala, herri eragile batek mozio bat aurkezten duenean, udalbatzaren hasieran egiten dugu, bereziki nahi duena gonbidatuta dago ondorengo eztabaida guztia jarraitzera ere, baina ezin duenak geratu, lehenengo puntura ekarri ohi dugu behintzat herri eragileen mozioak. Beraz, lehenengo puntua ingo dugu 2025ko azaroaren 27ko aktaren onarpenaren aldekoa. Ez dakit norbaitek zerbait esaterik duen akta horren inguruan, ontzat eman dezakegu. Akta onartutzat emango dugu, hau batez. Eta ondoren 11. puntura pasako gara. Momentu bat, mesedez. 11. puntuak Abotxanitz eta EH Bildu udaltaldeek Guztion Alardearen mozio proposamena udalbatzan eztabaidatzeari bide emanikoari buruzkoa da. Beraiek hemen daudela, gonbidatu nahi nituzke hitza hartzera, eta beraz 10-15 minutuko tartea izango duzute zuen mozioa planteatzeko. Mesedez, gerturatu zaitezte mahaira eta mikrofonoari emanez hitza hartzea zuena da. Mila esker. Hobeto. Hondarribiarrok irailaren 8 1638ko frantsesen setioari aurri egin eta garaipenaren eskertze bezala Guadalupeko Ama Birjinari egindako botoaren berriztapena egiten dugu. Botoa 1639an definitu zen. Gizon zein emakumeak Guadalupeko santutegira prozesioan igoko zirela adieraziz. Ordutik, Alardea Hondarribiarron ospakizun nagusia bilakatu da, gure komunitatearen batasunaren isla da. Mendeetan zehar Alardeak etengabeko aldaketak bizi izan ditu. Hau da, Alardea mendez mende garaian garaiko Hondarribiarren islada bilakatzen joan da. Azken urteetan ordea, gatazka zen mirezketa iturri bihurtu da Hondarribiko Alardea. 21. mendearen lehen laurdena igaro dugun hontan, Hondarribiko emakumeok ezin dugu oraindik herriarena den Alardean parte hartu. Hondarribiko emakumeak gara, txikitatik bizi izan dugu irailaren 8. Txilibitu eta redoble doinuekin hazi gara. Konpainien koloreak gure etxeetan eta familietan ikusi ditugu. Hondarribiko Alardea gure bizitzaren parte da, eta Alardeko konpainiak gureak ere badira. Gutako asko kantinera bezala ere parte hartu dugu. Eta bertan desfilatzen dute gure gizonezko senideek eta lagunek. Bertan desfilatu zuten gure arbasoek. Beraiek pasa digute ondare hau. Ez dugu ezer berririk eskatzen. Ez dugu inor
inorren aurka ezer kontatzen, eskatzen. Gurea den horretan parte hartzeko eskubidea da eskatzen dugun bakarra. Herriko edozein gizonek, zein beste edozein herritakoek, egin dezaketena egin nahi dugu guk ere. Alardean, soldadu gisa desfilatu. Gatazka honi lotuta, askotan hitz egin da inposizioaz. Baina benetako inposizioa, emakume 2 urteetan zehar alardean parte hartzea ukatzea izan da. Edo desfilatu ahal izateko beste alarde bat sortzera behartzea. Horrek bai egiten diola alardearen izateari, eta haren oinarri fundazionalei kalte. Alardea zerbait izan bada, Hondarribia guztion topalekua izan da. Berdintasuna, errespetua eta bizikidetza, herritar guztiok baldintza berdinetan bizitzea dire. Baita hilak 8an ere, alardegunean ere. Izan ere, gaur egun, emakume izate hutsagatik ukatzen baizaigu aukera hau, eskubide hau. Gatazka hasi zen urteetan, Hondarribiko udalak, alardea esku pribatuetan utzi bazuen ere, ez daztu behar historikoki alardearen antolatzailea eta sustatzailea izan dela. Eta gaur egun, funtsesko papera izaten jarraitzen duela Hondarribiko udalak alardean. 1980 urtean, hementxe bertan, udalbatzak, Hondarribiko alardearen ordenantza onartu zuen. Horregatik jotzen dugu zuen gana. Hondarribiko udaleko ordezkarien gana. Gainera, oroitarazi beharra dago, instituzio publikoen ardura dela, sexuan oinarritutako diskriminazio oro eragoztea. Eta kultura jarduera guztietan, emakumen eta gizonen partaidetza orekatua sustatzea. Bereziki ospakizun eta ohitura publikoetan. Azken finean, herritarron inplikazioarekin batera, instituzio publikoen baitan ematen da ondare inmaterial babesteko erantzukizuna. Eta berdintasun politika zein eskubideak bermatzeko ardura. Guk ez dugu alarde aldatu nahi. Ez eta 2, 4 edo 11 alarde sortu nahi. Guk Hondarribiko alardean egon nahi dugu, gurea den horretan. Horregatik, gaur hemen gauden 375 emakumeok ez gara iraganaren aurkari. Aitzitik, iragan hori errespetatuz etorkizuna zabaldu nahi dugu. 4 mendez herriak egin duen bezala, alardeak aurrera jarraituko du. Baina gaur galdetzen dugu, zein alarde utzi nahi diogu etorkizunari? Herritarrak elkartzen dituen alardea edo herritarrak bereizten dituena. Gure erantzuna argia da, alardea herriarena da, Hondarribia guztiona da. Eta 4 mendeko historiaren ondoren, bada garaia historiaren hurrengo orria elkarrekin idaztea. Azaldutako aurrekarien arabera, honako mozio hau eginda, udalbatzak aztertu eta onar dezan. Lehenengoa, udaletxeak Hondarribiko alardeko egungo antolatzaileei eta irailaren 8an parte hartzen duten konpainia guztiei emakumeen parte hartzeko eskaera, helaraztea eta konpainia horiekin lankidetzan eskaera hori bideratzea. Eta bigarrena, Hondarribiko udalari eskatzea sustatu eta zuzendu dezala erakundeen arteko lankidetza eta koordinazio esparru egonkor bat. Gipuzkoako Foru Aldundiarekin, Eusko Jaurlaritzarekin eta beharrezkoa izan daitekeen beste edozein administrazio eta instituzioarekin. 375 emakume sinatzaileek eta Hondarribiko gainerako emakumeek alardeko konpainietan soldadu gisa parte hartu ahal izan dezaten. Hondarribiko emakumea gara, esan bezala ez dugu inoren aurka ezer eskatzen. Besterik gabe, gure alardean atera nahi dugu, gure konpainiak diren horietan. Guk bezala, Hondarribiko alardea maite duen edozein pertsonak, gaur egiten dugun eskaera hau ulergarria, zilegia eta bidegarritzat jo dezakela uste dugu. Orain zuen garaia da, ordezkari politikoena. Espero dugu gaiak eskatzen duen errespetu eta erantzukizunarekin gure eskaerari baiezkoa ematea. Gora Hondarribia eta gora Hondarribiko alardea.
Eskerrik asko zuen hitzartzeagatik. Ongi baderitzozue orain jarraian udal taldeen debatea etorriko da eta talde handienetik txikienerako urrenkeran talde bakoitzari emango digu hitza. Beraz, ahotsan hitzen izenean Estitxu mesedez zurea da hitza. Eskerrik asko Igor, mila esker guztiei gaur etortzeagatik, guztion alardeari gaur debatea honera ekartzeagatik ere eskerrak, eta bereziki zuei hiruoi korrika alde egin dezute, baina zuen adoreagatik ere mila esker. Bueno, batzuk diote azken 30 urte hauetan ez dela ezer aldatu, baina gaur hemen gaude. 3 emakumek zuen ahotsa eta gorputza jarri duzue, eta beste 372 haien nortasuna, haien izana jarri dute bihotzetik datorren eskaera bat helarazteko. Maite duzuen alardean, Hondarribia guztiz zeharkatzen duen ospakizunean parte hartu nahi duzuela. Zintzoa izateko onartuko dizuet saia egin zaidala, gaurko hitzartzea prestatzea. Saia, gaiari buruzko gauza asko daukagulako esateko. Saia, gaiak plano askotan zeharkatzen gaituelako. Saia, motxilak handiak direlako. Eta horrek sortzen duen zurrunbiloak fokoa jartzea zailtzen duelako. Zuen idatzia ere konplexutasun horren islada bat da. Historia, garapena, gatazka, komunitatea, tradizioa, eskubidea aipatzen dituzue beste gauzen artean. Eta minez diozue soluzio bezala planteatzen dela zatiketa. 2 egitea, alegia beste bat egitea. Plano horietaz ari naizela, ahotsan hitzen bozera maile gisa aipatu nahiko nuke, gure sorreratik izan dugula alardearen gaia lantzeko berariazko talde bat. 2015 urtean plazaratu genuen lehenengoz idatzi bat, talde lanketa sakon baten ondoren, eta orduan, hauxe esaten genuen, gizonena soilik izan den herriko jai egunean, emakumeen partaidetza nola txertatu aztertzea eta asmatzea da bidea. Honek denbora iraungo du, heziketa eta normalizazioa bai ditu bide lagun. Adierazpen haietan beste ideia batzuk ere plazaratzen genituen. Adibidez, elkarte bat herri ondasun batetaz jabetu zela, ez genuela soluzio magikorik ezagutzen, eta herritarrak pausoak ematen joango zirela jai parekide eta baketsuak ospatzera iritsi arte. Noski ideia hauek garatzen, zorrozten, egokitzen, eta gaur egunera egokitzen jungarela, ezta? Baina funtsak, bihotzak berdina izaten jarraitzen du. 2025an, hamarkada bat beranduago, kaleratu dugu gure azken adierazpena, eta baita ere, hortan oinarritzen den liburuxka gorri bat, segurazki ikusi dezute. Eta liburuxka horren helburua batez ere da, hausnarketa eta hitza eztabaida, oraindik ere bizirik mantentzea, izan ere iruditzen zaigu hausnarketa eta eztabaida etengabeak izan beharko direla, ez orain, baizik eta betirako. Zergatik gizartearen transformazioa bilatzen dugulako, eta gizartearen transformazioan etorriko da konponbidea. Liburuxkan jasotzen diren ideiak partekatu nahiko nituzke hemen, askok mozioaren ideiekin konektatzen bai dituzte. Hasteko, sinistuta gaude herri nortasunaren galera baten pertzepzioa edatuta dagoela, eta alardeari eustea izan dela askorentzako helduleku bat, baina ez dugu asmatu horretan. Izan ere, emakumearen parte hartzea bideratu eta komunitatea indartu beharrean gure arteko zatiketa handitu dugu urte askotan. Baina horrek ez du egin ezinegona desagertzea, izan ere, inkestaren arabera 107 bakarrik dago eroso gaur egun daukagun egoera honekin. Gure ustez, memoria kolektiboa, tradizioa eta gizarte kohesioa uztartzeko funtsezko zutabea da alardea, eta horregatik babestu behar dugu. Baina kultura eta tradizioa babestea ez dago garaietara egokitzearekin kontrajarria. Gainera, alardeak mende luzez iraun badu, egoera eta behar desberdinei erantzuten jakin izan diolako da, eta ez modu hertsian mantendu delako. Alardea ez da ideia bat, ez da pentsamolde bat, errito bat da. Garaiko gizartea isladatzen duen erritoa. Zentzu honetan, emakumearen parte hartzeak alardea aberaztu egingo duela uste dugu,
gizarte bezala aurrera pausu bat eman dugunaren seinale izango baita. Hondarribia herri indartsu eta arroa da guztiaren gainetik bizirik mantendu nahi duena. Eta indar horren gakoa pertsonak gara, emakumeak, gizonak. Konpainia bakoitzeko kide eta soldadu bakoitza garrantzitsuak dira, inongo beldurrik gabe bidea egiteko. Alardeak batu behar gaitu. Alardea sendia da, adiskidetasuna, oroimena, auzoa, ondarea, tradizioa, ospakizuna, berdintasuna, kohesioa. Alardea herria da. Denok beharrezkoak gara, alardeari etorkizun oparoa bermatzeko. Tradizioa bizirik mantentzeko herritar guztien eskubideak eta aukerak bermatuko dituen alarde herrikoi baten alde jarraituko dugu lanean. Beste plano batean, gobernukide gisa, adierazi nahiko nuke, azken 3 urteetan izandako esperientziak alardeaz eta gatazkaz gehiago ikasteko aukera eman digula, izan ere, administrazioaren ardurak eta mugak ere ikasi ditugulako. Batzuk oraindik jabetu ez diren arren, legez behartuta, administrazio publikoek neurriak hartu behar ditugu benetan bermatzeko emakumeek eta gizonek era berean baliatzen dituztela eskubide politiko, zibil, ekonomiko, laboral, sozial, kultural eta beste hainbat. Eta areto honetan bertan, duela hilabete bat, honekin lotuta, eztabaida sakona izan genuen. Izan ere, berdintasun planean, alardearekin lotutako 2 gai sartzen baitziren. Alegia, alardea berdintasun arazoa ere badela errekonozitzen zelako. Agintaldi planean 4 neurri ditugu alardearen lanketan. Lehenengoa, udal taldeen arteko etengabeko lanketa, hau bozeramaile mailaren bitartez egiten dugu. Bigarrena, gazteen arteko konfidantzaguneak sortzea. Hirugarrena, herritarren arteko elkarrizketa dinamikei heltzea. Gogoratuko duzue, inkesta bat egin genuela, inkestaren ondoriozko parte hartze ziklo bat, eragileekin hitz egiten jarraitzen dugu, eta 4. neurria, erakundeen arteko maila bultzatzea. Azken honetan, Eusko Jaurlaritza, Foru Aldundia, Arartekoa, Emakunde eta Udala bera biltzen gara alardearen inguruan konpetentzia duten erakundeen arteko elkarlana sustatzeko asmoz. Gure bozka baiezkoa izango da. Norabide horretan lanean dihardugulako, eskubideek ez dutelako inor ezertara behartzen, baina pertsonak babesten dituztelako, eta udaletik bultzatu genuen inkestaren arabera, inkestatuen 79,6ak adierazi duelako gatazka konpontzeko soluzio berriak bilatu behar direla. Bada espada banoa, egaka ez bada, ez noa, ispiluan ikusten dudan elektrizitate lur jauria. Mila esker. Eskerrik asko, Estitxu. EAJaren izenean, Gonzalo, zure da hitza. Bai, mi esker denekeri etortzetikan. Batez ere gure aldetikan, negu sustatu eta jarraitu sustatzen, batez ere elkarkidetzaren eta elkarrizketaren kultura. Hori elkartuko dugu denekeri. Eta ikusirik gure ustez, hau ez dela lekua horrelako eskakizunak egiteko, ez dugu boskan parte hartuko. Beraz, hau da gure... Eskerrik asko, Gonzalo. Mesedez, errespetua eskatu behar dut bakoitzak iritzia emateko daukan aukeraren inguruan eta komentarioak alba da. Udalbatza areto honetatik kanpo egingo ditugu, mesedez. Alderdi sozialistaren izenean, Josu, zure da hitza. Arratsaldeon. Ante la moción presentada por Agustín Alardea, solicitando la participación de 365 mujeres en el Alarde de Hondarribia, desde el Grupo Municipal Socialista queremos manifestar lo siguiente. Lamentamos que la primera información que recibimos sobre esta moción nos venga a través de la prensa el fin de semana. No fue hasta el martes, en la Junta de Portavoces, cuando se nos dio a conocer el documento. No es la mejor manera de abordar una moción. Creemos que no se podría haber evitado directamente antes que la prensa. En esta moción se solicita que el Ayuntamiento haga llegar a los organizadores del alarde y las compañías esta solicitud de participación en un grupo de 365 mujeres en diferentes compañías.
Desde nuestro punto de vista, la decisión sobre dicha participación no nos corresponde como grupo municipal en este caso, corresponde a terceros y es necesario respetar la autonomía de las partes. Queremos manifestar nuestro respeto a los firmantes del escrito, de la misma manera que respetamos a otros colectivos que entienden el alarde de manera diferente. Son tan responsables unas opiniones como las otras. El PSEE quiere dejar clara su posición política, una posición que hemos defendido a lo largo de estos años y que creemos que es la hoja de ruta más constructiva. Nuestra posición es la del respeto, a favorecer el debate y a respetar todas las formaciones diferentes y a entender el alarde. Para terminar, y como responsables políticos, somos y seremos guardianes de la convivencia, el respeto como marco de establecer la participación y el diálogo, garantizando los foros necesarios. Desde el respeto a las firmantes, entendemos que no procede que entremos a votar esta moción. Eskerrik asko. Eskerrik asko, mesedez esan dut errespetua merezi dutela iritzi guztiek udalbatza honetan eta mesedez isiltasuna eskatzen dizuet. Ez dakit EH Bilduren izenean Garoa zurea da hitza. Bai, kaixo arratsaldeon, da eskerrik asko. Aurreko hilabetean ere azkeneko udalbatzan berdintasun gaiak izan genitun. Gaur ere berdintasun gaiak eta zehazkiago alardearen gaia badaukagu eta zerbait mugitzen ari den seinale. Gaur guztion alardeko ekimenez 375 emakumeen eskaera jaso dugu. 375 emakume hondarbitarrena eta halako eskaera sinplea, ez? Gizonen pareko alardean parte hartu nahi duzutela. Eskerrik asko. Pauso hau gaur emateagatikan, badakigulako 375 emakume hoien atzean beste emakume asko badaudela. Beraz, lehenik eta behin, eskerrik asko, ausardi horregatik eta egindako lanarengatik. Guretzako EH Bildurentzat eskaera guztiak dira garrantzitsuak. Bat izan, 74, orain dela 30 urte 16, guk sinisten dugu emakumeak eta gizonak eskubide berdina ditugula bizitzako esparru guztietan, eta noski alardean ere bai. Eta saiatuko naiz pixka bat, ez dugu elkarrekin itzin, baina kointziditu dugu gauza batian, esaten baten bate pentsa dezakela 30 urte hauetan ez dela ezer aldatu. Baina, ez da ere ez da 30, lehenengo eskaera 83 urtean izan ziren aurreko mendean, bai, eta orduan Emeki elkarteak egin zuen eskaera. Eta hortikan abiatuta, 6 ñabardura aipatu nahiko nituzke gaur. Lehenik eta behin da, 83an eskaera bideratu zenean, hau da, emakume talde batek ere eskatu zuenean, alardean parte hartzeko hitza, proposamena bazula, alkatearen gana zuzendu ziren. Garai horretan, Alfonso Oronoz zan alkatea, etzun erantzun. Gero urrengo urteetan, eskaerak etzen erantzuni jaso. Juana Mugarrietakoak Emekiri lekuko hartuta, eskaerak ere bideratu zitun, etzioten erantzun. Erantzunik etzen egon. Gaur aldiz, areto nagusi honetan gaude zuen eskaera jasotzen. Badago aldea alde batetik bestera. Baina nolaskotan esaten den ere politika sartu zela, egia da, politikak debekatu zuen politika egitea. Politikak debekatu zuen gaiaz hitz egitea. Eta orduan, aipatu nahiko nukena da, gaur ikusitakoarekin eta oposizioko alderdiek esandakoarekin, ze aldea badagoen martxoa 8 batetik iraiaren 8 batera. Zenbat aitzakik abitzen diren hilabete tarte hoietan. Bestelako ñabardura bat ere badaukagu. Garai haietan, 83an, 84, 86an, 21 konpainia zauden gure herrian. Gaur egun, 22 konpainia ditugu, eta azkeneko hau da mistoa den bakarra. Beste ñabardura bat ere badago. Lehenengo garai hoietan, violentzia izugarrizkoa zen, intentsitate izugarrizkoa. Gaur egun, violentzia badago, kamuflatuagoa, txikiagoa, baina badago, eta hori ezin dugu ez onartu, ez babestu eta ez ere normalizatu. Badago ere beste ñabardura garrantzitsu bat.
Momentu honetan herria prest dago zuek gaur egin duzuten eskaera horri erantzuteko. Ez ditzuk ere egin du referentzia inkesta hori. Herritarren 56% alarde parekide baten aldekoa da. Lehen ez, orain bai. Nik aipatu nahiko nukena da ez dela bakarrikan denbora kontua. Denborak ez ditu gauzak aldatzen bere kabuz. Aldatu duena da, gizartea da, eta gizartea gure herrian aldatu da Jaizkibel konpainiak egindako lanketarengatik eta orokorrean mugimendu feministek gure gizartean egin duten aldaketa horrengatik. Denborak bere kabuz badakigulako ez ditula pentsamenduak aldatzen. Eta badago beste ñabardura bat oso garrantzitsua iruditzen zaiguna. Zuen eskaera esaten zute, guk ez dugu alarde aldatu nahi, guk alardean egon nahi dugu, eta eskaera hau konpainiei bideratzea eskatzen diguzue. Iruditzen zaigu oso garrantzitsua egiten duzuten proposamen hori eta ideia hori. Zegia da eta baita ere zuen idatzian aipatu duzute. 83, 84, 86, 2001 arte alardea herriarena zen, udalarena zen, eta irailaren 7 bakoitzean alkateak burgomaitsuari pasatzen zion boterea. Baina udalarena zen. Ze gertatu zitzaigun, 2001 iraila 5 batean, ez udal batzabatatik pasatzen, baizik eta tokiko gobernuaren batzar batean, orduan EAJ gobernatzen zuen, erabakizula alardea privatizatzea. Alardea esku pribatuetara pasatzea. Berriz ere politika daukagu mai gainean. Baina ikusten dugu zein den politika hori egiten duena. Alardea privatizatu zen, baina zen ondo koordinatuta, udara horretan uztailaren begiratzen baldin baditugu orduan existitzen zuten 21 konpainien estatutuak, uztailaren 14tik 29ra, 21 konpainia sortu ziren gure herrian. Ordu arte konpainiak ez zaukaten izaera juridikorik, baina bapatean izaera juridikoa izan zuten, konpainia bezala eratu ziren. Eta guztia dauzkagu Euskal Jaurlaritzako elkarten legean, elkarten erregistroan jasota. Denbora balin baduzute, hartu denbora, begiratu estatutu horiek, eta 21 konpainia horietaz ari naiz, bai? Guztiak jasotzen dute izan 25. artikuluan edo 28. imprescindible, ze dago castellano batuan ere dana, imprescindible ser varón, mayor de 18 años. Baina gainera, nahi baduzu irakurtzen baduzute estatutu bat bere jarraian ez du atentzioa deituko, baina erabiltzen baldin bada elkarteen sorrerako plantilla jartzen dizu aukera. Te irakurriko dut. Pueden pertenecer a la asociación aquellas personas que así lo deseen y reúnan las condiciones siguientes. Bat, personas físicas. Bi, personas jurídicas. Danak daukate personas físicas aukeratuta. Baina karratutxoan jartzen du. Pueden ser miembros de la asociación aquellas personas que así lo deseen y reúnan las condiciones siguientes. Ser varón. Jarriko balu ser blanco? Hori da, ser persona ez da nahikoa alardean parte hartzeko. Izan behar dezu, ser varón. Detailetxo bat, badira bi, Jaizkibeletaz aparte, pertsona jartzean dutela. Zergatik nire txapa guztia hona ebalin baduzute konpainiei buruz. Bazken fina zuek ere konpainiak eskatzen diguzue konpainiei zuen eskaera bideratzea. Konpainiak interpelatzen ditugu eta hori bada berrikuntza handi bat. Zorain artean normalki alardearen juntara jo dugu, alkatearen gana jo da, alarde fundaziora, AOS-era, baina konpainietara bideratzea eskatzen diguzue zuen eskaera. Eta konpainia hauek dira giltza, beraien estatutuak dira giltza, benetan emakumeok bertako parte izan gaitezen. Emakumeak elkarte hoietako kide izateko. Azken binean, tristea da, baina esan behar dutena, baina debekatzen diguna, ezintzen diguna alardean parte hartu, ez da tradizioa, ez da alarde fundazioa, estatutu hauek dira. Estatutu hauek dira eta estatutu hauen kide edo babesa gure herriko gizonek ematen diote. Gure herriko gizonek
babesten dituzte estatutu hauek eta gure herriko gizonek daukate estatutu hauek aldatzeko giltza. Beraz, hemendikan, ze azken behian berdintasuna gizonen eta emakumeen lana da, emakumeok behin eta berriz onera eskaerak egitera, zein ederra izango zen 375 gizonek eskaera egingo balute ere beraien konpainietako estatutuak aldatzeko. Hori bai izango zen ederra, eta hori bai izango zen soka bat guzti honetan jarraitzea. Eta beste ideia bat oso garrantzitsuare aipatzen dezutena, instituzioi dagokigula, ez? Ondare inmateriala babesteko erantzunkizuna eta berdintasun politikak eta eskubideak bermatzea. Gaur, hemendikan, EH Bildutikan publikoki berresten dugu gure jarrera hori dela eta ardura politikoa publikoki berresten dugula. Ze herritarrak pausoak eman behar ditugu, baina baita ere erakundeek eta gaur ikusi dugu ze garrantzitsua den politika eskubideak aurrera eramateko edo ez. Eta horregaitikan guk alderdi politiko guztioi planteamendu bat ere egin genuen, pausoak aurrera eramateko guztiok elkarlanean, esan den bezala guztiok behar garelako herritarrak eta politikak ere, eta espero dugu 2026 honetan oraindik ere pausu politiko garrantzitsuak ere ematea, bai ulertzen dugulako beste fase batean sartu beharra bagarela konponbidearen fasean, eta hori politikoki egin beharrean bagaudela. Horregatikan, gure bozka aldekoa izango da. Eskerrik asko Garoa. Ongi badirutzozue 11. puntuan Hondarribiko sarrera erregistroan apirilaren 24ean 53 zenbakiarekin erregistratutako guztion alardearen idatzia mozio proposamen hau bozkatzera pasako gara. Proposamenaren aldeko bozkak, aurkakoak, abstentzioak, beraz gehiengo onartua geratzen da proposamena. Bigarren puntura pasako gara, eta bigarren puntua da osoko bilkuretako asteko eguna aldatzeko proposamenari dagokiona. Dakizuen bezala Hondarribiko udaleko idazkari jaunak egonkortze prozesuaren baitan, Gipuzkoako beste udalerri batean hartu zuen plaza duela hilabete batzuk, eta behin hori gertatuta beste udal teknikari bat izan dugu hemen idazkari lanetan gaur ere hemen daukaguna, egoera bideratzen zen artean modu akzidentalean edo izendatuta izan zena. Bitarte honetan, Foru Aldundiaren bidez egokion prozedura burutu du Hondarribiko udalak, deialdia egin zen idazkari lanpostua betetzeko, plaza hutsik geratu baitzen, eta prozeduran pertsona bakarrak aurkeztu zuen bere hautagaitza. Hain zuzen, orain artean lanean genuen idazkari jaunak. Hautagaitza hau bi modalitatetan aurkeztu zuen. Alde batetik jardun osozko modalitatean eta bestea akumulazio bitarteko modalitatean. Hau da, bere plaza duen tokiko jardun osokoa gehi Hondarribian akumulazio bitartez. Foru Aldundia jardun osoko aukera ezeztatu egin zuen eta bere plaza duen herriko jardunari akumulazio bitartez onartu zuen Hondarribian jarduteko aukera. Esan nahi dut Hondarribiak jardun osoz behar duela idazkari lanpostua betetzea, baina ikusirik herriko udal egitura ongi asko ezagutzen duen funtzionaria dela eta bere inplikazioa maila altukoa izan dela beti, akumulazioan jasotzea ere ontzat eman da. Hau honela, egoera berezi bat suertatu da. Izan ere, Hondarribiko udalean eta plaza duen udalerrian, egun eta ordu berean burutzen ditugu udalbatzak. Beraz, pertsona berdinak momentu berean bi toki ezberdinetan egotea ezinezkoa denez, eta han daukanez jardun osoko plaza gurean beste egun batera aldatzeko beharra izan dugu.
Bozeramaile batzordean asteartean aurreko astean ere jardu ginen gai honi buruz eta asteartean erabaki genuen hilabeteko azken ostegunean izan beharrean, hemendik aurrerakoan eta egoera bideratzen, beste modu batera bideratzen ezten bitartean behintzat, udalbatzak egunez aldatzea eta proposatzen da hilabeteko azken asteazkenetan izatea hemen burutzen ditugun udalbatza hauek. Ez dakit baloraziorik edo proposamenik egin nahi den, bozketara pasako gara. Bigarren puntuan beraz osoko bilkuretako asteko eguna hilabeteko azken asteazkenera aldatzeko proposamenaren aldekoak. Aho batez onartua. Hirugarren puntura pasako gara Bidasoako larrialdi pediatrikoen elkartearen mozioaz. Bidasoa ospitaleko pediatria larrialdien arreta berreskuratzeari buruzkoaz, honako udalek hartutako akordioen berri ematea da. Irun, Bera, Etxalar, Lesaka eta Igantzikoak. Aipatu dudan elkarte horrek mozio bat aurkeztu zuen hemen gure udalerrian, urtarrilean eztabaidagai izan genuena, eta ez gara udal bakarra izan mozio bera eztabaidatzen aritu garenak, eta lotura ditugun udalerri horietan eta mozio bera jorratu dugunean administratiboki bata besteari komunikatzen aritu gara mozio horretan hartutako erabakiaz. Idazkaritzatik jakinarazi diate komunikazio horiek izan da, udalbatzan berri eman behar dela eta horregatik gaur jakinarazten dizuet guk onartu genuen mozio antzekoa edo bera onartu dutela bai Irunen, Beran, Etxalarren eta Igantzin ere. Ez dakit baloraziorik egin nahi den, berri emantzat emango dugu, hirugarren puntu hau. Laugarrenera pasako gara beste berri emate bati buruz da, 2025ko aurrekontuaren likidazioaren onarpen dekretuaren berri ematea da. Kontuhartzaile jaunak 2025erako aurrekontuaren likidazioari buruz, nik neuk sinatu dudan likidazioari buruz, eta horrekin batera aurkeztutako dokumentuak aztertuta, esan dudan bezala dekretu bat sinatu dut 2025ko kontuen laburpen bat egiten duena. Likidazio horri gainera kontuhartzaile jaunak txostenak erantsi dizkio inguru abarrak eta xehatzen dituenak. Labur adierazteko esan beharra daukat, 2025ean onartutako obligazioak 30 milioi eurokoak izan direla eta aldiz onartutako eskubideak 30,2 milioi eurokoak izan direla. Datu hau inoiz Hondarribiko udalak izan duen bilketa handiena eta gasturik handiena ere izatera dakar. Martxa bizian dagoen udal baten seinale. Abenduaren 31ean, kopuru horietatik kobratu gabeko saldoak 3,4 milioi euro ziren, eta ordaindu gabekoak oraindik 4,7 milioi. Badakizuten bezala, badaude eskubideak eta badaude obligazioak, ekitaldia abenduaren 31etik haratago ere juten direnak, eta ordainketak eta kobraketa batzuk urtarria edo otsailean zehar egiten direla eta beste batzuk oraindik eta gehiago luzatzen direla ere. Honek ematen du Altxortegi Gerakin gordina 60 milioi eurotik gorakoa izan dela ekitaldi itxieran, aldiz horietatik kobragaitz bezala kontsideratzen dire 1,8 milioi euro. Eta, beraz, gastu orokorrerako Altxortegi Gerakina 58,7 milioi eurokoa da. Aurrekontuaren eragiketen emaitza -229.000 eurokoa izan da. Esan beharra dago, 2025 urtean, Altxortegi Gerakinen bidez finantzatutako obligazioak 4 milioi eurokoak izan direla, eta ia 620.000 euroko doiketak ere jaso direla. Guzti hau kontutan hartuta, aurrekontuko emaitza orokorra 4.488.000 eurotik gorakoa izan da.
Azkenik aipatu nahi dut, aurrekontuaren egonkortasun araua, zorraren mugaren araua eta gastu araua ere bete egin direla aztergai dugun ekitaldi horretan. Azken hau, hain zuzen, gastu arauarena, hau da, aurreko urtetik onerakoan, edo 24tik 25erako aldea, doi bete ahal izan dela. Izan ere, legeak ezarritako 3,2ko aldakuntza tasa ezarrita bat zegoen, ekitaldi honetako hazkuntza 3,17koa izan baita. Ez dakit, norbaitek baloraziorik, xehetasun gehiago behar dituen, kontu orokorreko batzordean eman ziren teknikariaren aldetik zegozkion azalpenak, eta Maria, EAJaren izenean, zure da hitza. Eskerrik asko. Bueno, guk aurrekontuaren likidazioaren tramitea, tramiteetik haratago dijoa, azkenean urte osoan zehar egindako kudeaketaren isla argiena da. Eta likidazioa aztertuta, egia da datu positiboak badaudela, hori aitortu behar da, ezin da ukatu, baina arduraz jokatuz ere uste dugu ezin direla bakarrik irakurketa autokonplaziente bat egin. Lehenik eta behin, exekuzioari begiratuta argi dago hobekuntza badagoela, aurreko urtearekin alderatuta, baina hala ere 192ko exekuzioaz ari gara, aurrekontuaren 130 ia ez da gauzatu. Eta bai gogoratzen degula aurrekontuak aurkeztu egin direnean beti, 100% garatzeko edo exekutzatzeko asmoarekin aurkeztu egin zaizkigula. Badago bereziki kezkagarria iruditzen zaigun datua dela inbertsioen erdia, baino pixka bat gehiago besterik ez da gauzatu aurreko urtean, eta azkenean inbertsioak dira herria eraldatzen dutenak, zerbitzuak hobetzen dituztenak eta etorkizuna eraikitzen dutenak. Beraz, hortan nik uste atentzio edo fokoa jarri beharko genuela. Bestetik, ez da bakarrik zenbat gauzatzen den, baizik eta nola gauzatzen den. Kontu hartzailearen txostenak berak dio gastuaren zati handi bat urte amaieran kontzentratu egin dela, eta baita ondoren kontabilizatutako eragiketak ere asko daudela. Eta horrek erakusten du, azkenean planifikazioa hobetu behar dela, atzerapenak gertatu direla, eta azken momentuan egokitzeko joera egon dela. Ordainketak ere aztertzen ditu kontu hartzailearen txostenak, eta hemen ikusten da gastu gehiago aitortzen dela, baina okerrako ordaindu egiten dela. Ordainketa maila jetxi egin da, eta kapitulo batzuetan diferentzia oso handia da. Eta horrek ondorio zuzenak dauzka udaletxearen hornitzaileentzat, enpresa txikientzat, udalaren sinesgarritasunarentzat azken finean. Beraz, hortan uste dugu hobetu beharreko lan handia dagoela. Beraz, bukatzeko, gure ustez, gure ondorioa da, egoera ekonomikoa ez da txarra, baina kudeaketa hobetu daitekela, baliabideak daude, eta planifikazioa hobetzen denean, exekuzio maila ere igo egingo da, eta hobeto joango zaio udalari. Mila esker. Eskerrik asko zuri, Alderdi Sozialistaren izenean, Josu. Bueno, yo simplemente, yo creo que el ejercicio que se plantea son muy similares, es decir, el anterior y son, en cuanto a la estructura, son bastante parecidos, incluso a años anteriores. Pero en cualquier caso, simplemente tener algunas consideraciones. Por ejemplo, este presupuesto del año 2025 fue un presupuesto, en todo caso, no contó con nuestra abstención. Y la abstención fue porque había partidas importantes, como era el tema del autobús, los servicios sociales, el edificio de lo que los servicios sociales, son reivindicaciones que el Partido Socialista siempre los ha llevado a cabo y de alguna forma, por eso fue nuestra abstención en este caso. Pero, en todo caso, es decir que no se nos aceptó ninguna propuesta. En cualquier caso, el presupuesto era de 34.262.000
533, que es el total que ascendía el presupuesto, pero con la modificación de créditos pasa a 41.726.240. De ellos, simplemente, al fin y al cabo, se ejecutan 30.077.054, que es el 72%. Y en la ejecución, en el capítulo de inversiones, de 4 millones, yo creo que hay una de la inversión, lo que es en los ingresos, lo que es la diferencia, se ejecuta, las inversiones se ejecutan el 52%, es decir, que 4.700.000 euros menos. Si contemplamos las obligaciones reconocidas, 30 millones, los pagos líquidos han sido, como aparece en el cuadro, 26.677.000, el 88%, cuando en su día fueron el 94%. Si nos referimos al grado de ejecución de los ingresos, teniendo en cuenta que ha habido una mejora por parte del FOFIN, que son 660.000 euros, y en el capítulo también, en el tema de, por ejemplo, en el tema de los intereses de los dineros que en este momento tenemos en los bancos, pues cerca de 1,5 millones. Hay una cuestión que ya lo dijimos en su momento, y es que este ejercicio del 2025, y que se repite en el 2026, hicimos un tipo de ingresos, yo creo que muy por encima de lo que era la realidad. Y en el capítulo de lo que son, en el capítulo que era lo de, el capítulo que correspondía a lo que era cuestiones de enajenaciones de terrenos, nos encontramos con que la propuesta fue de 4.503.000 y en realidad se han recaudado 76.133, que es 1,69%. Y yo creo que este es un tema que en su día ya lo dijimos, es decir, que este presupuesto, al final, la recaudación de este presupuesto ha sido de 30, es decir, ha sido bastante inferior, es decir, que 30 millones, en el sentido de que, al final, si nosotros ha habido una diferencia de 4 millones, tenemos que decir que se han recaudado de 4,5 millones menos. Es decir, en el capítulo de ingresos. Ya lo dijimos, decíamos que este capítulo, tal y como estaba planteado, pues no correspondía, pues porque lo que era el tema de los terrenos, que eran, yo creo que la frase en concreto, yo creo que eran, sí, lo que es las enajenaciones, es decir, lo que es las enajenaciones, que son 4.500.000 y son 76.000. Es decir, que yo creo que ahí es la cuestión. Es decir, al final, simplemente decir que, que es un presupuesto que puede ser mejorable en este caso y, en todo caso, aparcar eso. Es decir, que al final, la diferencia de 41 millones a 30 son 11.649.186 que no se han ejecutado. De ellos simplemente han pasado al año 26 3.977.000, en lo cual hay una diferencia sustancial de bastantes cantidades, nada más. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Bilduren izenean, ez? Nik uste dut egin dudan irakurketan autokonplazentziarik ez dutela egin. Datu errealak eman ditut, bere horretan, eta iritzietan oinarritu baina teknikarien txostenean jardungo naiz, ondorengo irakurketa batzuk egiterako garaian, hemen esan direnekin alderatuta, ezta. Garrantzitsua iruditzen zaidala noski dena hobetzekoa da, eta uste dut lehen aipatu duan bezala inoizko diru sarrerarik handiena eta inoizko gasturik handiena burutu dugun horretan zerbait hobetzen ari denaren seinale ere badela, ez? Eta irakurriko dut teknikarian txostenak aipatzen dituen hainbat apartatu, izan ere azpimarra egiten da bakarrikan gauza txarretan oposizioko taldeen aldetik, eta irakurriko dut zer esaten duen kontu hartzailearen barkatu txostenak puntu horietan. Behin-betiko aurrekontuari erreparatuz, gero, 2025erako aurrekontu osoa 41 milioi eurotik gorakoa zen, eta 2024koa ia 42 milioi eurokoa izan zen. Beraz, oroitzen duzute nola genuen helburua ahalik eta
aurrekontu errealistena izatearekin, jakingo duzuten bezala urte batetik bestera konpromititutako partidak pasatzen dira, eta horrek handitu egiten du, eta 2025ean inoizko aldaketa txikiena, edo inoizkoa ez dut esango, baina azken hamarkadako aldaketa txikiena jaso du aurrekontuak. Aurreko aldearekin konparatuta hori ere nabarmen geratzen delarik. Hala ere, aitortutako bete beharren volumen osoak nabarmen egin du gora. 2024ko 28 milioi euro terdiko gastu onarpenetatik, 2025ean 30 milioi eurotik gorako gastua onartzera. Horrek esan nahi du, betetze maila orokorra 72%koa dela, aurreko ekitaldikoa 68%koaren aldean. Hau da, 4 puntuko hobekuntza ematen da, aurreko urtean ere datu oso baikorrak zirenean. Datu horrek agirian uzten du erakundearen aurrekontua betearazteko gaitasuna oro har hobetu egin dela. Hau da, hobekuntza horretan gaudela. Inbertsioi buruz aipatu denean, hemen aipatzen da, bilakaera positiboa ikusten da. Exekuzio mailak nabarmen egin du hobera, 2024ko datuekin alderatuta egiten du. Eta beraz esaten du oro har ondoriozta daitekeela inbertsio errealetarako esleitutako kredituen volumen globala 2025ean jetsi bada ere, fase guztietan A, D eta O, gauzatzen mailak hobera egin duela aurreko ekitaldiarekin alderatuta, 100%. Inguruabar horrek agerian uzten du efizientzia erlatibo handiagoa dagoela inbertsio kredituetako kudeaketan. Izan ere, oroitu behar dut, 5.200.000 eurotik gorako inbertsioak egin baldin badira 2025 urtean ere, ia 7 milioi direla nolabaiteko espediente hasiera bat izan dutenak, eta horiek noski 2026ra pasako direla, izan ere ez dira gauzatu guztiz proiektu horiek 2025 ekitaldian. Diru-sarrerei dagokienean ere, aipamen bat egin nahi nuke, txostena ze jasotzen duen. Esan daiteke, 2025ean diru-sarreren aurrekontuan nabarmen hobetu dela aurreko ekitaldiarekin alderatuta. Oro har, betetze maila handia dela esan daiteke, eta 2024arekin alderatuta bilakaera positiboa izan dela ikus daiteke. Hau da, kontu hartzaile jaunaren txostenetatik ondorioetan jasotzen diren gai azpimarragarrienak edo nolabait esateko. Baina memoria ere nahi baduzute egin dezakegu, eta ez naiz joango oso aintzinera, baina gauzatzen mailaren 72ko datu hori ona den edo ez aldaratzeko, ez dakit momentu bat itxoiten badia zute, 2018tik onerako datuak ere baditugu, eta ikus daiteke nola 152an edo egon ziteken, 150-155 inguruan egon ziteken gauzatzen mailaren portzentaia 18 eta 21 urteen artean, 2022 urtean 160 zerbaitera pasa zen, oroitu 2022 urtean Santelmo gaztelua erosi zuela Hondarribiko udalak eta 3 milioi euro terdiko inbertsioari aurre egin ziola, bereziki oposiziotik eskatu zen iniziatiba baten inguruan, eta ondoren, aurten, 172ko gauzatzen maila bat badaukagula. Beraz, etengabean hobetzen ari gara. Ez dut esango dena perfecto dagoenik, nik ez dut olakorik esan, baina exekuzio mailan eta gauzak nola egiten ari diren hobekuntza nabarmena ematen ari dela garbi daukat, esfortzu handiarekin, hori bai, aitortuko dut, nekeza izaten ari dela, aldaketak egiten direnak ez dituzte talde guztien, udal talde guztien babesa jasotzen hemen aipatu den bezala, baina hartu diren erabaki horiek hobekuntzara bidean jarriak daudela nabarmena da, izan ere evoluzioan eta
aurreko urtetik onerako konparazioan egin du txostena kontu hartzaile jaunak, baina aurreko urteetara jota ere eboluzio hori baikorra dela besterik ezin genezake esan. Zerbait gehiago norbaitek? Bai, albada bai. Bai. Bueno, oso labur. Nik lehenengo gauza aitortu dudana da exekuzio maila ona dela eta egoera ekonomikoa ona izan dela, eta uste dut hori hasieratik esan dudala, agian etzen nuen espero horrelako mezu positiboa gure aldetik, baina hori izan da nire lehenengo esaldia. Eta gero bai azkeneko honetan tranpa puntu bat badauka 2018ko exekuzio mailaritz egiten degunean, ze garai hartan zeuden adibidez, pertsonala kontratatzeko legeak edo RPTA betetzeko legeak, zeuzkan limite ezberdinak zeuden lehen eta gaur egun daudenak, orduan begi berdinekin edo gaurtik begiratzea duela 6 urte edo 2021ean pandemia baten ostean ejekuzioa konparatzea uste dut ez dela oso egokia. Dena den, autokonplazentzia esan badut izan da, honekin 72%arekin gelditzen bagera datu positibo bezala, ez dagoela aukera hobetzeko, eta hortik zijoan nire mezua. Besterik gabe, eskerrik asko. Eskerrik asko ez, azalpena izan da, zalantzarik gabe nire lehenengo apuntea autokonplazentziarena izan delako eta baloraziorik ez dudalako egin horren inguruan uste dut, eta horrelakorik esateko, eta uste dut pertsonala kontratatzeko legea berbera dela 2018an eta gaur egun, eta hemen dugu bestela pertsonal arduraduna, lege aldatu da? Bai, legea berdina da, legeak aldaketak jaso ditu beste zenbait lege bezala, legeek beti jasotzen dituzte ñabardurak, erdian adierazi bezala egonkortze legea egonda eta horrek aldaketa izan du, baina legeak berdinak dira aldi baterakotasunaren kasuan. Reposizio tasa bai jasan duela aldaketa. Eskerrik asko. Bai, Josu. Bueno, yo no pongo en cuestión el esfuerzo del equipo de gobierno para sacar el tema de los presupuestos, pero simplemente quería constatar un poco algo el debate, que yo creo que este presupuesto adolece en el capítulo de ingresos de una sustancial mejora en este caso. Cuando de alguna forma se presentó este presupuesto el año pasado, se dijo que era uno de los presupuestos más importantes de los últimos años, 34.262.000. Simplemente decir que de los 34.262.533 se ha recaudado en torno a 30 millones, es decir, 29.599.000. Y vuelvo a decir que es en el capítulo de ingresos, que es las enajenaciones de inversiones reales, que se pusieron cerca de 4.500.000, solamente se han recaudado 76.000. Me refiero a ese tema, y lo digo. Y ese tema, volvemos otra vez a lo mismo, porque este año también se ha metido una cartilla importante y la recaudación de momento eran de 16.000 euros. Es decir, que cuando hacemos un presupuesto, lo dijisteis en su momento, tenían que ser unos presupuestos veraces, es decir, de alguna forma reales y entendibles. Y vuelvo a deciros que el presupuesto del año pasado ni fue veraz, ni fue entendible, ni fue real, porque de alguna forma fuimos lo que se dice en argot deportístico, dopado. Simplemente es eso. Likidazioaren orduan, Alderdi Sozialistak beste behin ere aurrekontuez hitz egiten du. Hau da, gauza bat, beste batekin nahasten. Eta zuzenketa bezala, diru-sarrerak 30,2 milioi eurokoak dira, eta ez zuk aipatu duzun datua. Mila esker. Berri eman da beraz, puntu hau. Pasako gara 5. puntura, eta 5. puntua lotura badauka, noski, 2025ko finantza kontrolaren emaitzaren berri emateari buruzkoa da. Eta honen inguruan, aipatu 2025ko finantza kontrolaren emaitzen txostenak egin dituela kontu hartzaile jaunak, bertan aztertu dira
kontu hartzailetzaren funtzioetan jasotako kontrol iraunkorra eta auditoretza publikoa. Eta bereziki 2025. Ekitaldian udalak ematen dituen sarien inguruko prozedurak, diru laguntzenak eta kontratu txikienak ere aztertu dira. Finantza kontrolaren erraminta oso garrantzizkoa dela iruditzen zaigu. Kasu honetan, udalek beraien etengabeko jardunean hobekuntza izan dezaten. Hau honela, aipatu diren 3 arlo horietan kontu hartzaileak jarraibideak proposatzen ditu orain arte egin diren hobekuntzak etorkizunean ere udal teknikari guztiengan txertatuak izateko. Orokorrean, kontroloren barruan 556 fiskalizazio txosten egin dira. Horietatik 119 adostasunez izan dira, 386 aldeko txostenak izan dira, baina ohartarazpen batzuk izan dituzte, eta 41 kasuetan eragozpenak jaso dira. Esan beharra dago, eragozpena jaso duten kasu guztietan, arloko teknikariaren txostena ere jasota dagoela, non egindako lanak eta jasotako zerbitzuak bete direla aipatzen den, eta ordainketa egin beharra dagoela esaten den. Ez dakit baloraziorik egin nahi den, bai, Maria da, zure da hitza. Bai, eskerrik asko. Bueno, 2025ko finantza kontrolaren txostenari dagokionez, EAJPNV-tik bestelako gogoeta bat egin nahi dugu. Gaur hemen, Abotxanitzek oposizioan zegoenean egiten zuen gauza bera egin genezake. Txosten hau hartu, datu batzuk aukeratu, puztu eta irregulartasunak, ordainketa ilegalak edo kudeaketa estruktural txarra bezalako diskurtsoa eraiki. Eta gainera titular errezekin egin. Egia esan ez genuke ezer asmatu beharrik. Txostenak berak jasotzen ditu eragozpenak, kontratazio arloko goraberak, diru laguntzetako arazoak eta kontratu txikiaren erabilera intentsiboa. Eta gainera, lehen egiten zen bezala, esan genezake milioika euro kudeatu direla eragozpenekin edo kontrako txostenekin. Hori baita errealitatea, 12,8 milioi euro baino gehiago kontu hartzailearen eragozpen edo kontrako txosten duen fakturen zerrendetan ordainduak. Eta horrekin oso titular erakargarriak egin daitezke, baina ez ditugu egingo. Eta ez ditugu egingo, badakigulako administrazio... Ke maravilla de respeto. Badakigu... lehen gertatzen zela, orain ere gertatzen dela. Badakigu udal kudeaketa konplexua dela. Badakigu kontu hartzailearen txostena kontrolerako tresna direla. Eta badakigu eguneroko kudeaketan ez dela dena beti perfektua izaten. Lehen gertatzen zen, eta orain ere gertatzen jarraitzen da. Aldea interpretazioan dago, eta datu hauetaz egiten den interpretazioan. Batzuek eskandaluak ikusten zenuten lekuan, guk hobekuntzarako aukera ikusten dugu. Batzuek irregulartasuna edo legaletateak esaten zenuten lekuan, guk prozedurak indartu behar direla esaten dugu edo esan nahi dugu. Eta hori da ardurazko oposizioaren edo populismoaren arteko aldea. Horrek ez du esan nahi begiak isten ditugula. Txosten honek argi uzten ditu hobetu beharreko arloak. Kontratazioaren plangintza hobetzea, kontratu txikiaren erabilera murriztea, diru laguntzen kontrola indartzea eta segurtasun juridikoan aurrera egitea. Eta horretan zorrotzak izango gara gu ere, baina zintzotasunetik. Aurgitzi behar delako gauza bat. Eragozpenekin edo kontrako txostenekin egindako ordainketak ez dira automatikoki ilegalak. Kontrol sistemaren parte dira. Eta hori etengabeko eskandalu bihurtzeak ez du kudeaketa hobetzen. Baina badago gai bat bereziki azpimarratu nahi duguna, diru laguntzena. Laguntza horien atzean herriko elkarte eta klubak daude, jarduera soziala, kulturala eta kirolekoa sortzen dutenak, eta ekarpen handia egiten dutenak. Eta agerikoa da, txostenak berak ere jasotzen du, zailtasunak daudela izapidetzean eta justifikazioan. Baina ezin dugu hau bakarrik ikuspegi administratibotik aztertu. Elkarte askok ez dute baliabide teknikorik, ez da prozedura konplexua kudeatzeko beharrezko ezagutzarik ere. Eta horregatik, udalaren ardura handiagoa dela uste dugu. Duela aste batzuk, informazio saio bat egin zen, ikusi genuen oharra, eta ondo ikusten dugu, oso egokia iruditzen zaigu, baina agian ez da nahikoa.
laguntza etengabea, egituratua eta elkarte guztientzat eskuragarria izan behar du. Uste dut, duela urte batzuk ja aurrekontuetarako proposatu genuen partida bat sartzea, elkarteek aholkularitza zerbitzu bat izan dezaten, eta ez da bete, baina uste dugu garrantzitsua dela, elkarte hauek erraztasun gehiago izan dezaten diru laguntzak jaso, justifikatu eta tramitatzeko. Prozedurak hobetu nahi baditugu, exigenteak izan bar gara gure buruarekin, eta laguntzeko prest gaude honetan ere bai. Eskerrik asko. Mila esker, Alderdi Sozialistaren izenean, Josu? Bai, bueno, por nuestra parte, analizando lo que es el documento del secretario, en este caso del interventor, hay algunas consideraciones. Es decir, bueno, es verdad que hay lagunas y cuestiones que de alguna forma se pueden mejorar. En el tema de los reparos, del análisis, dice que del análisis de los reparos formulados por esta intervención durante el ejercicio se desprende que las incidencias detectadas se concentran fundamentalmente en determinados ámbitos de la gestión contractual y en el cumplimiento de los requisitos procesales establecidos por la normativa aplicable. Eso, por un lado. Luego, asimismo, se ha detectado reparos vinculados al incumplimiento de los plazos legalmente establecidos para la tramitación de las prórrogas. En el conjunto, el análisis de los reparos formulados evidencian que la mayor parte de los incidencias detectan que se encuentran en el ámbito de la gestión y seguimiento de los contratos públicos, particularmente en lo relativo al control de su vigencia, la planificación de la nueva licitación y la correcta formalización de las relaciones jurídicas con medios. Cuando dice principales incidencias detectadas en las manifestaciones y las observaciones, por ejemplo, habla de la inseguridad presupuestaria en las contabilidades de nóminas. También habla de la vulneración del principio de igualdad en procesos selectivos. En los concursos de mérito se observa que la baremación otorgada mayor o distinta puntuación con la experiencia de servicios prestados cuando el Tribunal Supremo atenta contra el principio de igualdad en los accesos de empleo público, etcétera, etcétera. Sobre el tema de las observaciones en materia de subvenciones y premios, sin perjuicio de las conclusiones extraídas del control financiero, se ha realizado una serie de observaciones en los siguientes. Facturas simplificadas a nombre de terceros. Se detecta la inclusión de facturas simplificadas TICs en la justificación de gastos. La intervención evidencia de que este formato no permite identificar a las personas a nombre de los cuales se emite por los que se puede quedar. Falta de bases reguladoras aprobadas en el Pleno para el premio. Ausencia de comprobaciones finales en la Seguridad Social. Falta de justificación de las excepciones en subvenciones nominativas. Observación en materia de contratación de facturación y reiteración en el uso de los contratos menores. En las listas de aprobación de facturas se detectan múltiples gastos relativos a contratos menores que se realizan de forma continua para servicios recurrentes y previsibles o que superan el umbral legal previsto por la Ley de Contratos del Sector Público. Se advierte de la necesidad de proceder a una correcta licitación. Utilización indebida de figuras del convenio frente a la contratación pública. Se ha puesto de manifiesto una práctica irregular consistente en la instrumentalización de prestaciones contractuales bajo el ropaje jurídico de convenios de colaboración. En el expediente TXOS, lo que dice el interventor es que se debe utilizar el procedimiento común administrativo, que es la concurrencia. Irregularidades en la gestión de prórrogas y adhesiones al contrato marco. Extralimitación en el acuerdo marco. Diferencias en la tramitación de prórrogas. Es decir, y luego incluir criterios de adjudicatario. Es decir, que en todo el informe lo que se ven son algunas lagunas importantes que de alguna forma se deben de corregir. Es decir, este es un tema que evidentemente la administración no es un tema fácil. No es un tema fácil. Pero lo que está claro es que el interventor ha hecho un criterio con la intención de que de alguna forma podamos poner los medios para mejorar lo que hasta ahora se está haciendo. Ese es un poco el objetivo del informe, en el cual me parece un informe interesante y lo traigo a colación, sobre todo, pues detallando estas cuestiones. Y creo que, de alguna forma tenemos que tomar en cuenta todo esto y desde el Partido Socialista nos parece muy bien y desde luego está claro que nosotros estamos en que todas estas cuestiones que en este momento no, de alguna forma son mejorables,
pues las podemos poner en práctica. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, zalantzari gabe, esan dut, finantza kontrolerako lanketa hau, udalaren kudeaketa hobetzeko tresna bat da. Eta horretan jarduten da. Eragozpenen txostena, zerrenda hemen dago. Eta bereien dekretuak ere hemen daude. Eta hemen aipatu da, 12,8 milioi eragozpenekin ordaindu direla. Eta hori, gezurra da. Irudikatu duzutena, ez da txosten hauetan aipatzen den errealitatea. Baizik oposizioko taldeek aditzera emandakoaren gainetik beste realitate bat erakusten dute txosten hauek. Berriro errepikatuko dut ere. Erreparozko txosten guzti hauek badute arloko teknikariaren beste txosten bana, non egoeraren berri ematen den eta aditzera ematen den ordainketaren egin beharraz. Etengabeko kontrol finantzarioari dagokionez, kontu hartzailearen txostenek jasotzen dutena da, kontrol jarduketen emaitzaren ikuspegitik, 17. orrian, kontu hartzailearen txostenek jasotzen dutena da, kontrol jarduketaren emaitzaren ikuspegitik egindako txosten gehienek aldeko izaera dutela legezkotasunari dagokionez. Oroar, egiaztatu baita, izapidetutako espedienteak formalki egokitzen direla aplikatu beharreko araudian ezarritako prozeduretara eta baldintzetara. Ez da nire iritzia. Hau da txostenak diona, 17. orrian. Hemen jasota datorre ere, eta aurreko urtean oraitzen naiz, eztabaida bera eduki genunean, ikuspegi negatiboa besterik etzen jaso, 2024ko kontuei dagokionean. Baina, esaten duena kontu hartzaile jaunak da, orokorrean gauzak ondo egiten direla. Badaudela hobetzeko gauza batzuk? Badaude, noski, batzutan kontratazio prozedurak esleitu gabe gelditzen dira inor aurkeztu ez delako, eta orduan zerbitzuarekin jarraitu behar da. Egon dira urteetan zuzentzeko zeuden gauzak zuzenduak izan direnak, eta eragozpen txosten hauen barruan dauden asko zuzenduak izan dira. Beste zailtasun batzuk ere sortu zaizkigu bidean. Baina finantza kontroleko dokumentu hauetan azaltzen diren gaiak oso aintzat hartzen ditugu eta hobekuntza etengabe horren isla ere badira. Baina aurreko urtean hemen aritu ginenez gai berdinari buruz hitz egiten, eta hemen ere egin zen irakurketa bakarra negatiboa izan zenez, finantza kontrolaren aurtengo dokumentu honek jasotzen du kanpo auditoretzaren txostena ere. Eta kanpo auditoretzaren txostena da onartutako azken ekitaldiko emaitzarena, hau da 2024koa. Eta irakurriko dut kanpo auditoretzak esaten duena ere kasu hontan. Gure iritzian, erantsita doazen urteko kontuek alderdi garrantzitsu guztietan zehaztasunez jasotzen dituzte erakundearen 2024ko abenduaren 31ko ondarea eta finantza egoera. Baita data horretan amaitutako urteko ekitaldiari dagozkion emaitzak eta eskudiru fluxuak eta aurrekontuaren likidazioari dagokion egoerak horria ere. Aplikatzikoa den finantza informazioari buruzko esparru arau emailearen eta zehazki bertan jasotako kontabilitateko eta aurrekontuko printzipioen eta irizpideen arabera. Aurten, berriro egiten duzute irakurketa oso negatiboa, dirudi, kontu hartzaile jaunak esaten du oroar gauzak ondo egiten direla, nahiz eta zuzentzeko gauza batzuk badauden, eta bereziki kezkatzekoa iruditzen zait, aipatzea 12,8 milioi eragozpenekin ordaindu direla. Eta hori, berriro esango dut, gezurra da, aurreko urtean esan nuen gezurra zela, uste nuen akats bat izan zitekeela, aurten berriro esateak deliberatiboki iruditzen zait gezurra esatea dela. Nik horrelako akusazio... Bai, Maria. Bai, horrelako akusazio baten aurrean, esan edet, agian gai honetatik kanpora begiratu degula,
60 zerrenda faktura daude, banan-banan suma hori egin dugu, eta 12 milioitik gorako kopurua ematen du. Besterik gabe, ez da gezurra. Agian ez dela justo, txosten finantzario honetan hortaz hitz egiten, eta bakarrik batzuk hartzen dira kontutan. Baina ez da gezurra. Eta bukatzeko esan nahiko nuke, guk ez dugu lektura negatibo bat egin, aukera bageneukan, 2022 adibidez, hau etxanitzen diskurtso hartu, 2022ko diskurtso hartu, eskandaluetaz, irregulartasunaz eta ilegaltasunaz hitz egiten zen, kontu hartzailearen txosten berberaren aurrean. Txostenak zioena, ez zuen balio orduan. Lehen, etzen onartzen kontratuak bukatu egiten zirela eta etzela inorra aurkezten kontratu baten konkurso batera. Orain, onartu egiten da eta normaltzat jotzen da. Guk, inkoherentzia hori, bai, nabarmendu nahi izan degula. Lehen, eskandalu bat zena, orain, berdin-berdina, ez da eskandalua da, administrazioaren tramitazio normala, gertatzen diren gauzak. Noski gertatzen diren gauzak direla. Eta guk horrela onartzen dugu ere bai, baita duela 3, 4 edo 5 urte gertatzen zen bezala. Besterik gabe. Josu? Sí. Yo no quiero, mi lectura no es negativa. O sea, simplemente mi lectura es una lectura que consta lo que de alguna forma, lo que es el interventor ha planteado aquí, pero con el fin de mejorar. O sea, simplemente. Yo lo que he hecho es leer las cuestiones que de alguna forma, y me he quedado a mitad de camino porque si no iba a aburrir a la gente, pero en todo caso, simplemente decir lo que de alguna forma él está diciendo que se puede mejorar y hay que mejorar. Y no es una posición negativa, es constructiva, en sentido de que de alguna forma, bueno, en este proceso, de alguna forma, las cosas se puedan enderezar. Pero simplemente lo que hace es constatar que un tipo de contrato, por ejemplo, el tema de que vaya a la concurrencia, o por ejemplo, que ha habido lagunas en el tema del autobús en cuanto a las cuestiones, simplemente constata. Y yo lo que hago es una lectura directa de lo que él dice. Simplemente. Entonces, no es una crítica, no es una parte negativa, es aportar de alguna forma unos criterios con el fin de mejorar el funcionamiento del ayuntamiento. Josu, irakurri dut kontu hartzailearen balorazio orokorrak zer esaten duen. Eta zuk hartu dituzu soilik ikuspegi negatiboa dituzten 560 txosten hoietatik 51etan jasotzen diren puntu konkretu batzuk besterik ez. Orokorrean kontu hartzaileak esaten du lan ona eta egoki egiten ari gerela udaletxe honetan. Eta hori omititu egin duzu. Bestalde batetik, Mariari erantzun nahiko nioke teknika komunikatiboari buruz. Oso interesgarria da, gainera uste zure arlokoa dela, ezta? Teknika komunikatiboa da esatea, nik ez dut esango eta ondoren esatea. Eta hori da gaur hemen ikusi duguna. Ez da lehenengo aldia gainera, eta badakigu horrek zertara eraman nahi izaten duen. Nik ez dut esango, baina esaten dut. Eta hori da maiz gertatzen dena. Eragozpenen kasuan, esan dudan bezala, oso aintzat hartzen ditugu aipatzen diren gaiak, eta uste dut 2020 edo 21 urtean nozbait hitz egin dugunean eskandalugarria ziren gauza batzuk. Bazen adibidez 2008 urteaz geroztik zuzendu gabeko egoera bati buruz aritu ginela hitz egiten. Eske 2008 eskeroztik kontratazio egoera bat ez zuzentzea nire iritzirako eskandalugarria da. Hemen egiten ari garena da urtean gertatzen diren goraberen aurrean horiei aurre egin aintzat hartu adibidez aseguruen kontu bat ere agertzen da eragozpen txosten honetan urteetan ere egondakoa zegokion kontratazioa burututa dago. Hainbat egoera zuzendu egin dira, baina esan dudan bezala ere bide honetan zenbait kasutan gertatu da lizitazio prozedura atera, ze 2008ko kasu horretan gertatzen etzen bezala guk atera egiten ditugu, egia da, ezta? Bai.
eta desertu geratzea inorrez aurkeztea eta horrek egoera zail bati aurre egin behar izatea ezinbesteko kudeaketan barne dago. Eta hori da jasotzen dena txosten hauetan. Eta txosten hauek esan dudan bezala behin eta berriro baliagarriak dira etorkizunean hobekuntza horiek ezartzeko, baina horretan ari gara lanean eta hainbat egoera zuzendu dira jada 2025ean agertu direnak, 2026an behar bada agertuko da besteren bat 2025ean agertu gabekoa, baina berriro errepikatuko dut. Esatea 12,8 milioi euro ordaindu direla eragozpenekin, gezurra da. Zuk aipatu dituzun 70 txosten horietatik gehienak kontu hartzailearen aldeko fiskalizazioa dute ohartarazpenekin. Baina horiek ez dira eragozpenak, ez dire irregularrak, inondik inora ere fiskalizazio aldeko txostena dute gehienek. Eta uste dut zuzentzea, aurreko urtean eskatu nizuen, uste dut zuzentzea bidezkoa dela. Bosgarren puntua 25ko finantza kontrolaren berri ematea eginda 26ko 6. puntuan 2026erako planifikatu den finantza kontrolaren urteko planaren berri ematea da. 2026ko edo ekitaldi honetako hain zuzen, ekitaldi honetarako ere urteko finantza kontrolerako plangintza bat eginda. Bertan, aurreko urtean bezala jasoko dire hainbat gai, horien artean eginkizun kontu hartzaileari dagozkionak aurretiazko fiskalizazioa, kontu hartze formala eta kontu hartze materialari dagokiona, kontrol finantzarioari dagokionean ere kontrol iraunkorra egingo da eta baita auditoretza publikoa ere lehen horren inguruan hitz egin duguna. Eta bereziki eremu objektiboari dagokionean barkatu 2025 eta 2026 ekitaldietako lansarien ordainagiriak aztertu egingo dira. Lehen aipatzen zen eta Josuk aipatu duen hobekuntza horretarako edo detektatutako azterketa bat egingo da eta horretan planteamenduak egingo dira hobekuntzari dagokionean. Eta kontratu txikien jarraipena ere egingo da, aurreko urtean bezala, baina kasu honetan egingo da 2023 eta 2026 urteak bereien barnean hartuko dituzten aztergaiak izango dituelarik. Hau da, ez da soilik ekitaldiko aurreko urtean 2025ean lehenengo 6 hilabetekoa izan zen, 2026an egingo den lanketak abarkatuko du 2023-2026 aldiko evoluzioa kontratu txikiei dagokionean. Ez dakit zerbait esateko badagoen. Berri eman da 2026ko finantza kontrolaren urteko plana. Pasako gara 7. puntura ongi baderitzozue. Eta 7. puntu honetan 2026ko soldata igoerari buruzkoa da. Honen inguruan, testu inguru pixka bat egiteko, oroituko duzute abenduan onartu zuela estatuak 2025 eta 2026ko ordainsarien inguruko ebazpena, eta udal honetan 2026ko aurrekontua onartua eta agenda horrean jarrita zegoen ordurako. Beraz, 2025ko igoera besterik ezin izan genuen onartu, izan ere 2026 ekitaldirako ezin izan baitzen aurrikusi zenbatekoa izango zen igoera hori, eta beraz etzen aurrekontuan jaso eta orduan ezin izan genuen igoera hori aplikatu. Orain jada txertatuta dago aurrekontuan dagokion pertsonaleko partida handituta estatuko dekretu horrek ahalbidetzen zuen igoera maksimoaren kopurua, diru kopurua, eta horregatik ekartzen dugu igoeraren proposamena onartzera, eta hain zuzen 2026ko igoera orokorra 1,5%koa izatea
ahalbidetzen du eta ekitaldian zehar zenbait aldagai ekonomiko, estatuko zenbait aldagai ekonomiko kontutan hartuta, ahalbidetuko luke urte amaieran beste 0,5ko igoera bat egitea. Beraz, bi proposamenak batera bozkatzea proposatzen dugu, izan ere bestela berriro pasatu beharko genuke baldintza ekonomiko horiek emango balira, berriro 0,5ko igoera eta uste dugu egokiagoa dela eta praktikan lanak errestuko dituela teknikarien aldetik, igoera osoa batera onartuko bagenu. Ez dakit galderarik edo baloraziorik badagoen. 7. puntuan, 2026ko soldata igoeraren aldeko bozkak. Aho batez onartua. Zortzigarren puntuari ekingo diogu, eta 8. puntua kontratuaren likidazioa onartzeko proposamena eta informatika zerbitzua barneratzeko akordioari dagokiona da. Udalbatza honetan hainbatetan hitz egin izan dugu azpikontratatutako zerbitzuak udaletik zuzenean kudeatzeari buruz. Udal talde ezberdinetatik etorri dira horrelako eskaerak eta udal gobernu taldearen legealdi plangintzan ere horrela jasota daukagu. Nik hemen aipatu izan dut lanketa honetan bagaudela eta esperantza banuela zerbitzuren bat internalizatzeko prozesuarekin amaieraraino iritsiko ginela. Bada ez da erresa izan, baina hemen gaude, puntu honekin. Prozedura hau hasi genuenetik asko luzatu da eta bidean hainbat traba jasan behar izan ditugu ere. Baina ezina, ekinez egina. Gaur proposatzen duguna da informatika zerbitzua barneratzea. Informatika zerbitzua udal funtzionamenduarentzat ezinbesteko zerbitzua da, eta azken urteetan are eta garrantzi handiagoa hartu duena. Lan antolaketaren ikuspegitik, sistemen zaintzaren ikuspegitik, segurtasunaren ikuspegitik eta lan efizientziaren ikuspegitik ere onurak izango ditu zerbitzuaren barne hartze honek. Honela jasotzen zuen aurreko urtean jada arloko teknikariak egindako txostenak. Ondoren, idazkaria jaunaren txosten juridikoa ere jaso zen, eta legezko ikuspegi batetik prozedura nola burutu behar den adierazi digu. Pertsonaleko arduradunaren txostenak ere esan digu, zein den ibilbide honen eragina udal langileagoari dagokionean eta langile hauen lan baldintzen inguruan ere. Eta azkenik, kontu hartzailearen txostena. Tamalez, ezin dute esan aldeko txostena denik, baina bai esaten duela gaur egun bizi dugun egoera honetatik ateratzera behartuta gaudela. Izan ere, 2022an garaiko gobernu taldeak erabaki zuen kontratuaren luzapenari ez ekitea eta eskerostik zerbitzua ematen ari da, baina eragozpenen txostenen barne dagoen zerbitzu horietako bat bada. Eta horri aurre hartu nahi diogu. Beraz, arloko teknikariari eta juridikoari men eginez, efizientziaren hobekuntza baten oinarripean proposatzen dugu informatika zerbitzuko iraungitako kontratua likidatzea eta zerbitzua udalaren barne hartzea. Ez dakit galderarik edo zalantzarik badagoen baloraziorik egin nahi den. Bai, Kalixa, zure da hitza. Bai, arratsaldeon guztioi. Puntu honetan Hondarribiko udaleko informatika zerbitzua udal egiturara barneratzeko edo internalizatzeko espediente administratiboaren inguruan ari gera. Ezer baino lehen EAJtik balorean jarri nahi dugu bi langile hauen profesionaltasuna eta jarrera. Gaur ezagutu ditugu alkatearen adierazpenak, zure adierazpenak.
Eta, bueno, pues, nolabait titularrak badaude, ez? Ematen du orain honekin gauza asko aldatuko direla segurtasunaren aldetikan edo mejora técnica en la gestión del expedientes o ciberseguridad. Pentsatu nahi dugu orain ere informazioa segurua dela eta expedienteak bermatuta daudela. Ari gera bi langile hoien udal estrukturara sartzeko aukera ezberdinak daude, eta gu ez gaude kontra barneratzearen alde, binoegia da, zuk aipatu duzun bezala alkate, badagola espediente bat, ezezkoa dela, ezta? Bi langile hauek udal estrukturan sartuko dire, figura berezi batekin, orain arte ez ezaguna dena fijo a extinguir, ezta? Horrela, trabajador fijo a extinguir. Beste adibide bat badaukagu urte hauetan, Arma Plaza Fundazioan adibidez, ez? Ez da udala, bino badakigu Arma Plaza Fundazioa jasotzen duela diru iturri handiena udalatik jasotzen duela, eta estruktura, sartuta dagoela udaletxean. Eta hor, beste bide bat hartu zen. 3 langile bat zeuden, eta hor, bai aukeratu zen, RPT-an postu horiek sortzea, eta nolabait epe bat eman, pertsona horiek funtzionarioak izateko, aukera izateko, oposeketaren bidez, ateratzen denean, 3 urte barru edo aldenean, ezta? AJaren aldetikan alde bozkatu dugu orain arte pertsonalaren gaiaren inguruan, txalotu dugu azkeneko urtetan egin den lana denon artean, eta oraingo estruktura asko hobeto dago orain dela urte batzuk baino. Lehen aipatu da, idazkariaren aldetikan, egonkortze prozesu hori martxan jarri zela, eta lan asko egin dela, eta orain ere txalotzen dugu. Batzordea ospatu genuen aurreko ostegunean, eta deigarri izan zen udal komiteak, udal langileen komiteak, etzeukala iritzirik horren inguruan, etzeukala informaziorik. Jaso zuela informazioa beste alderdi politiko bezala. Horre espedientea bidali zen batzorderako, gero hemen tratatzeko, ohikoa den bezala, mino deigarria da udal komiteak oraindikan iritzi ez izan honen inguruan, aldaketa bat suposatzen du. Astearte arte behintzat, udal komiteak etzekien edo etzuen iritzirik eman honen inguruan. Igual oker gaude, bino hori da guk landu duguna edo ikertu duguna edo... Barneratzea juridikoki posible izan daiteke, eta posiblea da, baina espediente hau ez dago ondo itxita. Kontu hartzailearen txostena aurkakoa da, eta ez dira erantzun egin diren errekiremendu tekniko edo ekonomikoak. Ez dago behar bezala frogatuta barneratzea merkeagoa edo eraginkorragoa izango denik. Lehen aipatu dudan bezala juridikoki 3 aukerak daude. Lizitazio berri bat egin, egia da, zuk aipatu duzun bezala, kontratua iraungita dagola, bina aukera bat zegoen beste prorroga bat egiteko. Gobernu honek, ez, bale, pues barkatu. Lizitazio berri bat egin, baldintza berriekin, gaur egungo berriekin, espediente berria prestatu, datu ekonomiko txosten eta berme juridiko guztiekin, edo lehen aipatu den bezala RPT-an sortu 2 postu horiek. Eta, aukeratu da barneratzearena, bino bai EAJ-tik udal zerbitzu sendoak defendatzen ditugu, baina erabakiak ezin dira hartu txosten ekonomiko aurkako batekin eta datuak ondo itxi gabe. Beraz, gure boska ezezkoa izango da, eta etorkizunari ondo egindako barneratze bat aztertzeko prest gaude. Eta berriro esan nahi dugu, langile hoien profesionaltasuna eta jarrera balorean jarri nahi dugula. Eskerrik asko. Esker, beste iritzirik? Josu? Barkatu, hitzen bat igual remunicipalización, igual se me escapa, pero bueno. En cuanto a la propuesta que se atrae al Pleno sobre la remunicipalización del servicio de informática y, por consecuencia, la subrogación de los trabajadores que están prestando este servicio, requiere realizar una serie de consideraciones.
El PSE Euskadiko Ezkerra tiene clara la legalización del cambio de forma de gestión y el procedimiento para ello. Es más, estamos de acuerdo con la remunicipalizar ciertos servicios que desde la autonomía de este Pleno se consideren necesarios, por ser más eficientes, dar más calidad al servicio y a la vez mejorar las condiciones de las y los trabajadores que prestan dicho servicio. Estamos de acuerdo en todo lo anterior siempre que cumpla las condiciones legalmente establecidas. Este caso, tal y como se nos plantea, es cuanto menos preocupante. Desde el equipo de gobierno se ha propiciado prestar este servicio sin prestaciones del servicio sin cobertura jurídica. Tal y como hace constar en el informe del interventor, nos encontramos ante una situación de irregularidad jurídica que podría exponer al ayuntamiento. ¿Cómo ha permitido y permite el equipo de gobierno estas irregularidades? ¿Por qué? ¿Qué pretende conseguir? Es una situación que no podemos pasar por alto y que nos parece sumamente irresponsable. Asimismo, nos parece que si el equipo de gobierno tenía clara la necesidad de remunicipalizar este servicio, hemos perdido y hemos una ocasión inmejorable para haber estudiado qué necesidades reales tiene este servicio, definir entre todos cómo deberíamos ser este servicio y con qué dotaciones debe de contar. No entendemos que hayamos perdido una ocasión así. Tal y como explica el secretario en su informe, los trabajadores que actualmente prestan el servicio a través de la empresa pasarán a ser personal a extinguir, es decir, compuesto permanente ad personam, pero el puesto se extingue con la persona. ¿Qué planteamiento tiene el equipo de gobierno para cuando esto ocurra? Si pensamos que se extingue con la jubilación de dichas personas, podemos pensar que hablamos a largo plazo, pero que puede darse multitud de situaciones en un plazo más corto. En cualquier caso, ¿cuál es la opción del equipo de gobierno? ¿Crear estas plazas? ¿Volver a subcontratar? ¿Cuántas plazas? ¿Con qué titulaciones? Creemos que este proceso se ha llevado a cabo con poco rigor y poca visión. Como decíamos, al principio estamos a favor, a pesar de lo malo que se ha llevado por parte del equipo de gobierno, pero no podemos obviar que, tal y como explica el secretario en su informe, la discrecionalidad de este pleno para llevar a cabo este proceso tiene que, como requisito, según el artículo 85.2 de la Ley de Bases de Régimen Local, entre otros, la justificación de sostenibilidad y eficiencia. Es decir, esa elección de la forma de gestión es discrecional, pero desde esta es debidamente motivada. Ser razonable y respetar los principios de eficiencia y sostenibilidad a través de un informe del interventor. Dicho informe es muy claro y dice textualmente: el informe del interventor es desfavorable a la reinternalización del servicio de informática mediante la subrogación del personal de la empresa contratista, por resultar financieramente menos eficiente y comprometer la sostenibilidad de la hacienda local de conformidad con las bases del artículo 85.2, la Ley de Bases del Régimen Local y la 94 de la LILE, 4.7 de la OSPS. Además, se considera que no queda acreditado en el expediente que existan consideraciones de oportunidad y claridad del servicio. Se puede motivar la decisión corporativa contraria a este criterio. Evidentemente, el PSE no podemos votar a favor de un expediente con un informe de intervención que se ve claramente desfavorable, por lo que nuestro voto va a ser la abstención. Eskerrik asko. Garoa, zurea da hitza. Bai, kaixo, arratsaldeon. Bueno, hemen gaude, lehenengo aldiz, udala subkontratatutako zerbitzu bat, udalera barneratzeko proposamenarekin. Guk bi ideia azpimarratu nahiko genituzke. Lehenengoa da informatika zerbitzu ezinbesteko bat dela udalean, eta gehiago, gaur egun, gure gizarte digital honetan. Digitalizazio horren parte izan behar du udala, eta ezinbestekoa daukagu plangintza teknologiko propio bat izatea, dauden erronka guztiei erantzuteko, dauden arazo guztiei erantzuteko, eta ezinbestekoa dela horregatikan informatika sail indartsu bat izatea etxe barruan. Gero badago beste bigarren ideia bat, eta esango nuke sozialista den alderdi batengatik harritzekoa egiten zaidana ez entzutea, eta da langileen ongizatea. Langileen ongizatea guretzako EH Bildutik oso garrantzitsua da, ikuspegi teknologikoa garrantzitsua da,
Antolakuntza garrantzitsua da, baina langileak ere garrantzitsua da ze baldintzetan dauden. Ze arrazoi teknologikoak bezain garrantzitsuak iruditzen zaizkigu humanoak edota sozialak. Eta argi dago langile hauen baldintzak hobetuko direla ere, udal zerbitzuan barneratzearekin. Beraz, guk ulertzen dugu danak irabazten ateratzen garela alde honetan, udala irabazten ateratzen da, langile horiek irabazten ateratzen dira, eta beste ideia bat jarri nahi dugu mahai gainean, eta nola lehen egon garen hanbeste kontu hartzailearen erreparoen aurrean, 3 txosten zeuden zerbitzu hau barneratzeko, informatikoarena, idazkariarena eta kontu hartzailearena. Iruditzen zaigu informatikoaren txostena oso garrantzitsua ere badela, bera delako saileko burua, eta berea positiboa da. Idazkaria da legezkotasunaz hitz egiten diguna eta bereare positiboa da, eta kontu hartzailea kontuak eramaten dituna, diruak eramaten dituna da, eta bere zalantza ditu, naizta kalkuloen arabera ere, subkontratatu baino merkeago ere ateratzen zaigun etxe barruan edukita. Beraz, guk gainera, ni pentsatzen dut aurrean dugun pertsonek eta jarraitzen digutenek langilegoan inbertitzea ere positiboa badela, eta gainera merkeago ateratzen zaigu, beraz, hipotetikoki egun batean izan daitekela garestiagoa eta zalantza, noski, egongo da erreparo hori, baina gu gobernu talde bezala erabakia ere bada, kasu honetan badaudela erreparo batzuk aurrera eramatekoak ere badirena, eta bereziki beraien helburua baldin bada langileen baldintzak hobetzea. Beraz, guzti horrengatikan, gure bozka aldekoa izango da. Eskerrik asko, ñabardura, zer? Nik hitzein aurretik nahi duzuzuk hitzein, ala ez, utziko jazu? Eskertzekoa. Hemen aipatu diren gauza batzuen aurrean nire adierazpena gaur entzun dituzutela eta batzordean hitz egin genuen aurreko astean, aurreko ostegunean gai honi buruz, eta ja azalpenak xehetasunez eman ziren eta komunikabideetara horretan oinarritutako azalpenak eman dira, hau da ezagunak ziren ja da udal taldeen aldetik nire irizpideak. Aipatu da langile komiteak honen berri etzuela, uste dut langile komitearekin izandako 11 bileretan jardun izan garela, kanpo zerbitzuak barneratzearen aukeraz eta beraien adostasuna bazegoen bide hori egitearen ikuspegitik, behin eta berriro transmititu izan digute beraien adostasuna dagoela horlako prozedurak burutzearen inguruan. Lehenengoa da, eta esan dudan bezala, zenbat zailtasun bidean. Zenbat zailtasun bidean, eta gero gaur hemen ere entzun behar diran gauza batzuk entzuteak ere, pena behintzat edo hainbeste lan egin eta gero eta hainbeste nekezi izan eta gero gauza batzuk entzutea harrigarria iruditzen zait. Ze modutan jasoko ditugun subrogazio bitartez zerbitzua barne hartzen dugunean, Kalixak esan duen bezala, trabajador laboral fijo a extinguir figura da, eta erabili da figura hori idazkariaren txostenean jasotzen zuen bezala azken sententziak bide hori delako markatu dutenak. Hau da, jurisprudentzia bat ezarri da zein izan behar duen bidea duela nahiko gutxi 2025ean, zeren 2026ko apirilean daude, baina txosten hori 2025ko udaratik lantzen ari zen txosten bat zen, eta nahiko berria zen sententzi batean oinarritutako figura da hemen erabili dena gaur, eta ez Arma Plaza Fundazioan erabili zena garai hortan zegoen jurisprudentziak esaten zuen figura erabili zelarik.
por cierto, kasualitatez, horkoan ere aurka bozkatu zenuten. Ez da remunicipalizazioa, da hemen gai zerrendan jartzen duen bezala internalización del servicio. Figura da, argitzeko. Eta, azpimarra eginda hainbeste kontu hartzailearen txostenean, naiz eta informatikako teknikariak egindako txostenak balio esten duen eta beharrezkotzat jotzen duen, bereziki langile horien jakinduria udalean bertan geratu dadin, beraiek ezagutzen dutelako sistemaren funtzionamendua jada, eta, karo, segurtasunean hobekuntza bat ekarriko duela, bertan dauden langileak bertan jarraitzeko aukera ematen baldin badu, izan ere, servidore berriak ditugu, 2025an likidazioan hitz egin ditugun kontu horiek guztien artean 500.000 euroko inbertsioa eragin duten sistema berri oso bat ezarri dugu udalean, eta horrelako gaiak menperatzen dituzten langileak bertan lanean jarraitzea legez posiblea da, subrogazioa jasota dago, formula juridikoa idazkariak sententzietan oinarrituta mahai gainean jarri ditu, eta alderdi batzuek azpimarra egiten dute kontu hartzailearen txostenean. Eta kontu hartzailearen txostenean jasotzen dena da 2021an kontratu hau firmatu zuenean Hondarribiko udalak kanpo enpresarekin kostu bat zeukan, hain zuzen ia 80.000 euroko kostua zeukan, eta barne hartze honek ekarriko duen kostua udalarentzat bi langile hauek subrogatuta 55.500 euroko kostua izango da, hau da 24.200 euro inguru aurreztatuko ditu udalak barne hartze honekin. Eta kontu hartzaileak egiten duena da udaleko langileen egoerara parekatzeak ekarri dezakela arrisku bat sustengarritasun horren ikuspegitik, baina egiten duen konparaketa da gaur egun C1 mailako udal langile batek, hau da, langile horiek egongo ziren kategoria berdineko langile batek ia 80.000 euro suposatuko lukela bi langileren kostuan, hain zuzen, eta 10.000 euroko galera bat izango lukeela udalak. Baina zer egiten du? 2021an sinatutako kontratu baten oinarrian hartu, 2026an, eta uste dut hemen gauden guztiok nahiko argia garela, jakin badakigula KPI-aren evoluzioa 21etik 26ra 120 gorakoa dela, eta hori kontutan hartu behar dela, adibidez, lizitazio berri bat egin beharko balitz, baina baita ere, langile hauen lan baldintzetan hitzarmen kolektiboak 2021etik gaur egunera bi aldaketa eduki dute. Eta bi aldaketa bakoitzean langileen lan baldintzak hobetu egin dira. Soldataren baldintzak hobetu egin dira. Orduan hori ere lizitazio berri bat egiterako garaian barne hartuko beharko litzateke. Eta konparazioa egiten da 2021eko zerbitzuaren 80.000 euro hoiek kontutan hartuta. Beraz, utzi dazue, azalpen hau ematen izan ere uste dut garrantzizkoa dela testu inguru hau ezagutzea, eta barne hartuko dira subrogazio bitartez bi langile hauek zerbitzua barne hartzen dugunean, hasiera batean bi langile hauen kostua 55.500 eurokoa izango da, baina noski gustatuko litzaiguke udal barruko beraien kategoriaren mailako lan baldintza berak izatea. Horretarako noski aztertuko dugu, ze argi daukagu eta teknikariak oso garbi esan du, efizientzia aldetik asko hobetuko duela udalak, txostenean daukazute, ez da nik esaten dudan zerbait baizik, arloko teknikariak esaten duena da, txostenean daukazute efizientzia aldetik asko hobetuko dela, eta
sustengarritasunaren aldetik ere iruditzen zait hobetuko dela baldin eta ekarriko bagenitu koste parametro guztiak 2026ko datuetara eta ez batzuk 2021ko oinarrian hartu eta beste batzuk aldiz 2026koan. Bai, Kalitxa? Galdera, udal langileen komiteak iritzia eman du honen inguruan? Udalangileen komiteari galdetu zitzaion pertsonal batzordean edo udalkudeak eta batzordean aurreko ostegunean eta momentu horretan ez zuten iritzia esan. Komiteak hitz egin izan dugunean maiz, bai egiten ari geren 25 langileen kontratazio prozesuei buruz, hau da funtzionarioak kontratatzeko ditugun plangintza horretan guztiok hemen onartu duzena eta guztiok badakiguna hor ere marko horretan hitz egin izan dugu behin baino gehiagotan kanpo zerbitzuak barneratzeari buruz eta behintzat guri bilera horietan transmititu izan dutena behin eta berriro da horren aldekoak direla. Eta gainera esango dut gauza bat gehiago? Greba deialdi bat ere badaukagu administrazio publiko guztietan? Eta greba deialdi horren arloetako bat da? Zein? Kanpo zerbitzuak administrazio publikoetara barneratzearen eskaerarena. Beraz, uste dut horrekin argi esaten dudala zein den langile ordezkarien irizpidea. Ez dakit beste valoraziorik. Bozkatzera pasako gara bada 8. puntu hau, kontratuaren likidazioa eta onartzeko, kontratuaren likidazioa onartzea eta informatika zerbitzuaren barneratzearen proposamenaren aldeko bozkak, aurkakoak, abstentzioak, gehiengoz onartuta beraz, 9. puntura pasako gara. 9. puntuan bordari satarka literatur lehiaketa arautzeko ordenantza onartzeko proposamenari buruz da. Garoa, zurea da hitza. Arratsaldeon berriz ere, kontu hartzailearen erreparoak eta hobesan da ohartarazpenak kontutan hartuta eta hobetu nahi honetan, 40 urte dituzten sari batzuen arauak ekartzen ditugu gaur. Azken finean, sariak diru laguntzatzat kontsideratzen dira, diru laguntzak ordenantza bat behar dute, eta ordenantza hori ekartzen dugu. Kasu honetan, ordenantza da beraz lehiaketaren oinarriak. Zer egin deguna da? Ordenantza gontzen aurreti asko kontsulta publikoan, gaur behin-behinekoz onartzera ekarriko dugu, baina arautu behar genituenez, aprobetxatu duguna da, bere 11. artikuluan, sariak igotzeko. Ordan 11. artikula bai bordari eta bai satarka lehiaketan, lehen irabazleak 800 euroko saria jasotzen bazuen, orain 1.500 jasoko du. Bigarren sariak 1.000 euro jasoko ditu, eta lehen Hondarbiko irabazleak 300 euro irabazten zituen, eta orain 500 euro. Beraz, gaur ekartzen duguna da, sarien ordenantza onartzeko proposamena. Eskerrik asko Garoa, ez dakit valoraziorik, iritzirik egin nahi den. Bozkatzera pasako gara beraz, ongi iruditzen bazaizue. 9. puntuan bordari satarka literatur lehiaketa arautzeko ordenantza bidez onartzeko proposamenaren aldeko bozkak. Aho batez onartuta. Eta 10. puntura pasako gara, estatuko portuek itsasargiaren erabilera lagapena onartzeko proposamenari buruzkoa da. Estitxuri emango diotitza, mesedez? Esker Igor. Hori ez, oraingoan Iger farolari buruzko puntua dakargu.
Bueno, Hondarribitar guztiok ezagutzen dugu Farola, gure imaginarioan oso txertatuta dagoen eraikina da, eta ez bakarrik eraikina, baizik eta eremu guztia, ez? Bueno, historia handia dauka gure herrian, gauz asko gertatu dira, eta gertatzen ziren, eta gertatzen dira, ez? Eta orduan, erreferente bat da guretzako. Orduan, nolabait espiritu honekin gobernu taldeak bere agintaldi planean neurri bat jaso zuen, 106. preseski, eta honela esaten du neurriak. Iger itsas argia gure ganatzea, lanak abiatu eta bizi berritzea. Bueno, helburu hau argi edukita, nolabait bilatzen duguna da proiektu honekin Gipuzkoako itsasertzeko elementu berezi bati balioa ematea, eta uda gure herriko lurraldearen nortasuna indartzea, ez? Izan ere, iruditzen zaigu, bai Hondarribitarrentzako, eta baita bizitan etortzen direnentzako, badela elementu importante bat kulturarekin, baina ez bakarrik kulturarekin, baizik eta naturarekin ere konektatzen laguntzen digula. Gainera, udalaren asmoa da, eta apoak horrela jasotzen du, inguru guzti horretan plan berezi bat egitea, eta ez bakarrik farolan esku hartzea, baizik eta bertan aurkitzen ditugun ondarezko elementu guztiak konektatzea, adibidez, Santelmo gaztelua ere, nolabaiteko zirkuito batean sartzea. Hau guztia esan da, 2025ko martxoaren 19 udala Pasaiako portuko agintaritzarekin kontaktuan jarri zen eta eskaria egin zion Farola gure ganatzeko. Eta hortarako proiektu bat, memoria eta baita ere aurrekontu bat aurkeztu zitzaien. Proposatzen genuena, oraindik ez dago guztiz definituta, baina noski aurre proiektu horretan esaten dena da eraikina kultur erabiletarako erabiliko dela eta Jaizkibel paisaia kulturalean integratutako Igerreko itsasargiaren interpretazio zentro bat ezartzea izango zela ildo nagusia, ez? Hau honela, 2025ko uztailaren 23an eta irailaren 26an portu agintaritzak 2 iragarki publikatu ditu boen, lehenengoa proiektuen leiari buruzko iragarkia eta bigarrena jendaurreko informazioaren iragarkia. Eta ez batak ez besteak ez du inolako alegaziorik jaso. 2026ko otsailaren 13an estatuko portuen erakundeak aldeko txostena eman zion. Hau guztia esan da, orain nolabait akordio bat sinatu beharra daukagu Pasaia portekin, eta akordio horretan emaki da jasotzeko kondizioi buruz, hainbat puntu jasotzen dira, udalak dituen bete beharrak, ardurak, akordioa estingitzeko arrazoiak, ez ditut denak aipatuko, baina bai agian interesekoenak direnak argi eduki dezagun zertaz ari garen. Baita ere, hori baino lehen aipatu nahiko nuke, idazkariaren txostenak argi esaten dula zen legetan oinarritzen den emaki da egin ahal izatea, eta batez ere 2 dira hemen parte hartuko duten legeak, bat da toki araubidearen oinarriak arautzen dituen legea, eta bestea da estatuko portuei eta navigazio zibilari buruzko legea, bai? Orduan, hitz egiten ari garen partzelaren azalera, berez 2214 metro karratutakoa da, baina guri emakidan 2137 utziko dizkigute. Zergatik, izan ere oraindik farolak funtzionatzen duelako eta farolaren mekanismoa dagoen eremu hortan ez digutelako lagako izan ere funtzionatzen jarraitu behar du, bez, segurtasunagatik. Eta, beraz, esaten nuena, lagapenean 2137 metro karratu jasoko genituke. Emakidak 30 urteko iraupena edukiko luke, beste 5 urte luzatzeko aukerarekin. Eta emakidaren ordez, udalak tasa batzuk ordaindu beharko dizkio administrazioari. Beraz, urte kopurua eta tasa ordaintzea ikusita, osoko bilkura da emakida hau onartzearen organoa. Esan dut, tasa batzuk ordaindu beharko ditugula eta tasak dira arrazoi hauengatik. Alde batetik lurzoruaren okupazioarengatik, gero beste tasa bat instalazioen okupazioagatik, eta azkenik bertan jarriko dugun jardueraren gaineko beste tasa bat. Guztira, teknikariek kalkulatzen dutena da urtean 40-41.000 euro inguruko ordainsaria eman beharko diogula farolari.
Eta esaten nuen bezala, beste baldintza asko daude, ez ditut aipatuko, baina bai, aipatu nahiko nuke, hitzarmen hau sinatzeko nahiko egoera bitxia suertatzen zaigula, izan ere, Pasaia Portek beraien betekizun hauek bidaltzen dizkigunetik, udalak 10 eguneko epea dauka hauei erantzuteko. Sarrera erregistroz 24ean sartu zuten, eta horregatik ekarri dugu nahiko presaka udalbatza honetara, izan ere bestela geldituko ginen patrimonio hori gure eskutan gelditzeko aukerarik gabe. Así que horixe da gaurko dakargun puntua. Eskerrik asko estitxu, ez dakit baloraziorik baden. Bai, Ander? Bai, arratsaldeon. Bueno, horrelako proiektuan noski ilusiogarria dire denontzat eta pozez hartzen dugu, baina egia da eta aipatu behar dugu gaur atzaldian ere jaso dugula txosten bat, azkeneko orduan, eta gure bozkaldekoa izango da. Baina aipatu behar dugu, azkeneko orduan egindako modu hauek, pues, ez zaigula serio iduritzen. Besterik ez. Eskerrik asko, ez dakit beste valoraziorik. Bai, Noemi, zurea da hitza. Bai. Buenas tardes. Yo había oído hablar de este proyecto a la arqueóloga municipal pues en la época preelectoral y la ilusión que tenía por presentar esto y a ver si se podía llevar adelante. Antes no había podido ser y el otro día cuando lo vi que estaba en el tema de la comisión me alegré mucho. Teníamos un montón de documentación para leerlo. Me había hecho un escrito, votamos el otro día en la comisión a favor y vamos a votar ahí también en el pleno a favor, pero bueno, pues yo en mi escrito había dicho que era una oportunidad y bueno, más o menos lo que vosotros también habéis destacado. Tenía alguna duda sobre las implicaciones importantes económicas que tenía, pero bueno, yo en esto no controlo mucho y vamos, como digo, a votar a favor. Pero lo que ha dicho Ander es que esta tarde pues hemos recibido el informe del interventor y bueno, pues no sin dificultad, lo he leído rápidamente y digo no sin dificultad porque yo tampoco sé mucho de derecho local, entonces pues bueno, me lo he leído 2 veces. Y bueno, más allá de que al final del informe yo leo que hay una nota de reparo suspensivo, aunque en las conversaciones que hemos tenido con el equipo de gobierno ya dice que está fiscalizado de conformidad con algunas observaciones. Claro, en la lectura, pues la verdad, yo ya os he dicho que no tiene muy buena pinta algunas cosas de las que menciona y no. Sobre todo, bueno, primero desde el punto de vista económico, dicen no constan en el expediente que exista consignación presupuestaria para esta actuación, van poniendo diferentes trabas en relación con lo presupuestado, la parte económica, los riesgos derivados de la no efectiva implantación del servicio, con unas obras que están valoradas en 446.000 euros, más luego pues ese acuerdo que supone más de 30.000 euros anuales. Y luego también dice otra cosa, y es que habla de la seguridad también en el entorno y dice la apertura al público de un equipamiento cultural municipal en dicho enclave incrementará previsiblemente la afluencia de visitantes, incluyendo público familiar, infantil, en una zona de riesgo de accidentes graves que no puede minimizarse, como evidencian sucesos recientes acaecidos en entornos costeros análogos y que han generado actuaciones administrativas, judiciales relevantes. Entonces, explica todos los riesgos que pueda tener. Yo no sé, como digo, no entiendo de derecho laboral si estas cosas se pueden subsanar en el transcurso o no, pero bueno, habla de seguros y demás. Entonces, como no entiendo, no me veo en disposición de votar a favor, tampoco en contra. Entonces, pues, como hay ese apremio de tiempo, pues nos vamos a abstener. Bai, eskerrik asko. Arratsaldeon guztioi. Gu hildo beretik ikusten dugu proiektu hau, eskaera hau, proiektu baten lehenengo pausoak direla norabide batean, norabide oso beharrezkoa den, zeren Farolako eremua nahiko eremu degradatua da gaur egun eta behar du interbentzio bat bodere publikoen aurretik. Irakurri dugu gainetik ere interventorearen txostena,
Pentsatzen dugu berak egiten dituen iradokizunak edo bidean ere konpondu ahal izango direla, orduan bozka aldekoa izango da, jakinda hori lehenengo pausoak direla bide luze eta komplikatu batean suposatzen du. Eskerrik asko, ez dakit erantzun nahi den, ez ditu? Bai, labur. Eta gainera aurreko hitzartzean ez dut eskertu teknikariek egin duten lana, hori oso azkar, beraz nire eskerrak teknikari guztiei. Azkartasun horretan egia da txostena berandu iritsi dela, hori errekonozitu dizuegu baita ere bozeramaile taldean, baina eskertzen dizuet ere bai jarrera positiboa. Eta kontu hartzaia, gaurko protagonista, ez da? Kontu hartzaiaren txostenaren arira esango dut aldekoa dela, egia da, obserbazioak egin dituela, eta, inor gutxi etxi gabe, baino iruditzen zait segurtasunaren inguruko valorazioa udal arkitekto Andreak egin behar duela, eta ez diruzainak edo kontu hartzaia fiskalizatzeko bai dago. Esaten duenean dirua ez dagoela, ezin dugu dirua sartu, akordiorik ez baldin badago, ez baldin badakigu egin ahalko den ezin da dirua sartu, orduan akordioa sinatzen baldin badugu obrarako. Sartuko dugu dirua, orduan pixka bat mantzak esaten zuenaren aritik bidean gauza hauek konpontzen jungo dira. Baina, oso egia da, oso lan zorrotza egin duela eta ez duela erpin bat utzi kontutan hartu gabe. Bai. Bozketara pasako gara, edo beste norbaitek zerbait gehiago esan nahi du. 10. puntua estatuko portuek IGR-ko itsasargiaren erabilera lagapena onartzeko proposamenaren aldeko bozkak. Aurkakoak, abstentzioak, gehiengoz onartua beraz. 11. puntua hasieran, udalbatzaren hasieran eztabaidatu dugu, eta orain gobernu organoen kontrolei dagokion 12. puntua, 2026ko 866 zenbakitik 1279 zenbakira bitarteko alkate dekretuen berri emateari dagokiona da. Ez dakit galderarik badagoen. Eta 13. puntua erreguta galderei dagokiona da. Ez dakit aurrez inork ez du jakinarazi. Ongi badeiritozue, gaur Anderren azken udalbatza izatea espero dugu guztiok. Eskerrik asko zure inplikazioagatik, egindako lanketagatik eta erakutsitako prestutasunagatik. Arratsaldeko 8 direla amaitutzat emango dugu apirileko ohiko udalbatza. Eskerrik asko guztiei.